Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, astea aurrera doa eta konturatu gabella da, asteburua da guretzat berriro. Gauko, egunak dakarkigu gauza beraz, gauko, egunean gezurtegiak. Itzak, ira behar bezala betetzen. Egia, ia asteburua. Egunak azkar pasatzen dira eta etorriko diren egunak gero eta gertuago daude. Egunon bai, guztioi. Egunon ekipo, denboraren joan etorriarena, erlatiboa da, Goiuri, entzun duzu hori? Bai, ahotsuri, ez dakit, ezaguna egiten zait. Niza naiz, egunon ekipo! Berriro entzun data, egunon ekipo esan du? Ino, bera izango da? Bai, bera da. Bai, ez da bera. Ez da bera. Neu naiz, hemen nagola! Mai Gorostiaga Pozo, egunon! Egunon ekipo, aspaldiko! Aspaldiko parte, zongi etorri berriro mai, denbora tarte luzea egin dugu zu gabe, Kaixo berriro, bai, baino denbora luzea etorri gabe ez dakit ba, Hori ere, erlatiboa izan daiteke. Bi aldiz aipatu duzu erlatibitatea, denbora asko pasatu dugu zu gabe mai, baina Goiuri konturatu altzara, zein da zure teoria? Azalantzari gabe lotura bat dagoela. 1905 gaurko egunez, Albert Einsteinek bere erlatibitatearen teoria argitaratu zuela, hain justu. Garbi dago itzuli dela, bera dela, Mai Gorostiaga Pozo. Hemen da, ongi etorri Mai! Ongi etorri. Here I go again. Here I go again, bai, here I go again. Itzuli naiz, bai. Eta, azerketa sorpresa bat ekarri dizuet, behi da. Hala, kontrol sorpresa, garai baten bezala. Adibidez, zer modu zabiltzate fisika eta kimikako irakasgaietan, ondo? Fisika ipatu dugu Einsteinekin, ez da? Bueno, venga, vale. Guazen fisikarekin? Ez, kimikarekin izango? Fisika egin dugu? Kimikarekin. Kimikari bat zan... kimikari bat, eta pentsatzen dut gaurko egunez jaio edo hildako izango dela, ez da? Bai, baina idazlea holokaustorekin lotura dauka, olerkiak eta leberri datzek zuen, fascismoaren kontrako resistentziaren partai izan zen, ez dakit, zein da? Nik badakit. Primo Levi. Bere hainbat idazlanetan holokaustoaren lekukotza eman zuen bereziki Auschwitzeko kontzentrazio esparru edo sarrazkitze esparruan egon zen urteaz. Secuesto un homo, hau gizona baldin bada, izeneko kontakizun liburua 20. Mendeko literaturalan garrantzizkoenetakoa dela esan ohi da. Nelle vostre tiepide case che trovate tornando a sera il cibo caldo e visi amici. Considerate se questo uomo che lavora nel fango. Primo Levi 1987ko apirilaren 11 hiltzen bere buruaz beste egin, itxuraz etxeko eskaileretatik jausita. Hala ere, hainbat lagunek eta biografok zalantzan jarri dute suizidioaren teoria. Eztabaidak bizirik dirau bere idazkietan gizatasunaren balioak aldarrikatu baitzituen beti. Lebik bestalde, ez zuen azken oharrik utzi. Osondo azterketan ebikote, jarraitu horrela. Hona hemen, azterketa sorpresaren urrengo gaia. Osasuna. Osatu esaldi hau. Gaurko eguna... Parkinsonaren gaixotasunaren nazioarteko eguna da. Hori da, eta gaurko egunean ospatzen da 1755 gaixotasuna deskribatu zen lehen pertsona jaio zelako, James Parkinson. Zazu eskutik, soilik zuk dakizun bezala, gelditu dezagun denbora, gure begiradan. Orain arte ez dut aurkitu,
abagunerik onena, aitortzeko besteen aurrean niretzat zu izan zarena, ezkutuko zaindaria. Primeran ari zarete, A ber, zemuz moldatzen zareten literaturarekin. Ez jarraitu mai, badakizu literatura dela nire espezialitatea. Akaso Xabiertxo aurrek irakurtzeko liburu ospetsua aipatu nahi zenuen? Edo Martin Txilibitu? Agian Tolosan jaio zen 1879 gaurko egunez? Ederra, ez jarraitu goiuri. Ixaka López Mendizabal erantzuna bai. Bikain! Venga, aurrengo gaia, musika! Musikari buruz galetuko diguzu, jaio ala hil? Nola jaio ala hil? Ea zer galdera egin nahi duzun, gaur jaio zen edo gaur hil zen musikari bat? Jaio! Ados, entzun, hau. Este género divino, esta música excelente, que es la música del pueblo con la que baila la gente. Tiene un gran problema, amigos, tiene un serio inconveniente. Rapatum. Exige tantas energías que la salud... Ze hona inigo, Gato Pérez, jaiotze izenaz Javier Patricio Pérez Álvarez, 1951an jaio zen, eta argentinar musikaria izan zen. Piskat azentua txiletarra atera zeizu Argentina eraino gehiago. Eske, asko ibiltzen zen beha bidaiatzen. Egia da anden alde batera da bestera, ez da hor bueltaka. Askotan. Ondo. Buenos Airesen jaio arren, 1976 geroztik Bartzelonan jarri zen bizitzen, hemen erik akaso goiuriria zento Kataluniarra pixka sartu zaiola. Eta bertan bukatu zituen konposizio eta gitarrako ikasketak. Zenbait musika taldetan kantari eta gitarra jotzaile izan ondoren, 74an bere taldea sortu zuen, Sekta Sonika izenekoa. Handik 4 urtera bakarlari gisa aritu zen. Ospe handia lortu zuen hainbat musika generotan, saltsa, milonga, funkia, rocka, baina 1980an rumba generoan espezializatu eta murgildu zen erabat. Zora garria. Ondo prestatu zareten niegonen naizen demora honetan, Noski, aizutazu ze, entrenamendu falta nabaritzen duzu? Hori da, oraingok egingo dizu azterketa. Adibidez, zuzenbide gaia. Yale Lawn graduatu zen lehen emakume beltza izan zen. New Yorkeko abokatuen elkargoan sartu zen lehena, eta New Yorkeko zuzenbide saieko udalean lan egiten lehena. Nor da mai? Jane Bolin, 1908 jaio zen eta epaile izan zen lehen emakume beltza ere izan zen. 1939an New Yorkeko familiaren auzetegi batean aritu aitzen. Oso ondo, orduen beste gai bat, kultura. Bota! Listo, bakit, zirko musika horrekin ez dut zalantzarik. Remigia, Etxarren, Mademoiselle, Agustini, Argako erregina! 1853 jaio zen Iruñan, eta funambolista sonatua izan zen, herritar asko zerura begira jarri zituena. Sokaren gainean egiten zituen akrobaziaekin liuratuta. Etxeko lanak egin dituzu bintzat, mai, azken galdera badaukat. Baldakizu zer egin behar dugun orain? Errexena, noski, gaurko gonbidatuak aurkeztu. Hori da, Dorleta Kortazar izango dugu Laister gurekin. Bueno, tira, egia esango dizugu, dagoeneko gurean dago. 8. euskal kontalarien topaketari buruz hitz egiteko. Eta urteroko tradizioari jarraituz, jolasean arituko gara berriro Euskadiko garapenerako GKN koordinakundearekin batera. Mugi du jolasa argitaratu dute, anistasuna lantzeko. Eta musikarekin lotutako albiste bitxi bat jorratuko dugu. Txetxeniar Errepublikan, 116 bits per minute baino gehiagoko abesti guztiak debekatu dituzte. Eta Unai Elordiren bisitari izango dugu. Waymo autonomoa hitz egin behar digu. Interesgarria dirudi, ez da? Aizue, azteko pres balin bagara aurrera egingo du. Nota honak izan nahi dituzu, Apunteak hartu eta kafea prestatu. Egunon, azterketa zaleo kapirilak 11 ditu gaur eta osteguna da. Ongi etorri, Mai Gorostiagari eta ongi etorri guztioi. Bigarren kafera, naiz irratian zarete egunon.
Zuekin Mai Gorostiaga Pozo, Fernando González Rossetti, Koko, Pipi, Kuku, Txitxilikupi. Egunon, jauna! Kaixo, koko naiz. Entrenamendua ez dut galdu, baino koreografia aldatu duzue. Egunon! Freestyle koreografia inposatu zuen Goiurik duela gutxi, eta uste dute zurruntasunera itzuli barko dugu horrelakoren batean, baina momentuz jarraitzen dugu, hortxe, Goiuri ez eizarandi, egunon! Egunon! Eta izketan ari zaizuen hau eta mikrofono aspalditik dantzan gora eta bera dabilkiona Inigo Asensio Lurbide gaur. Bigarren kafeak 750 du, Mai galdetu du, ea ze pasaden 750 ba, hortxe pixat oharkabean igaro da. Apirilak 11, goizak 10 eta 17 ditu, eta hu hemen 3 Laister 4 izango gara, eta horrengo 2 orduetan zuekin, ba, gozatzeko gogoz, eta prest izango gara. Ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Esta mañana de verano atormentado me he levantado sin pegar un trago. Todos los pájaros estábamos mojados, enfilados en la cuerda de tender. Mienten las portadas, tiemblan los estadios. Se queman 2 tostadas en el bar de abajo. Mai, egunon berriro, Egunon, hemen txenago berriro, aspaldiko. Hemen lehenengo gauza esan duten atxatean izan da egunon, gaztiak Mai aspaldiko eskerrak etorri zean, hemen seriedade pixka bat jartzeko. Ja, berriro ere, Mai hitza dago beste saldian ez gaztiekin batera, baizik eta beste saldi batean. Egunon indioker. Egunon gaztiak, da gero, aparte Mai aspaldikoa, bai, bi kokapen ezberdinetan. Hori enpolloi paria, ara bestiare. Hoi trioa, ongi, 13koa gaur, alegia gure koreografiak 13 puntu eman ditu, Mai pixka bat galduta, baina oso ongi improvisatuta. Ondo, Mai, ondo. Miro hacia otro lado si se pone feo. El mundo gira en un sentido absurdo mientras yo te espero. Ba, oiko moduz ezkerretik abiatuko dugu maite duten tartea, eta Mai Gorostiaga Pozori galdetuko diogu, ea zein den bere maite duta? Ba, baukat maite duta eta maite dutez. Biak alditut? Bai, biak aldituzu. Vale. Nire maite duta, itzultzea argi dago. Igual que ondartzara juten nahi zenean, onena niretzat da etxeko dutza, oporreta juten nahi zenean, ze polita bueltatzea etxera berriro ere lur hartzeko, eta noski, bete bigarren kafera etorri gabe, maite dut izugarri, bueltatzea eta hemen egotea berriro. Baino, badaukat ere maite duteza. Atzo gauen, zehon Champions League eta hori, baino baita ere debatia, Euskal Autoeskundere zakitete batean, eta guendala 4 urte ikusi nuen debate hori, pandemia eta gero, eta jarri nuen argazki bat, partaide guztiekin, edo lehendakari gaitzekin guztiekin, eta esaten 2 orduko debatian kultura hitza ezela agertu. 4 urte pasa dira, eta atzo ere debate osoan, kultura hitza esan ez da aipatu. Eta niretzat oso fuerte ada. Hori ez dut maite. El mundo gira en un sentido absurdo mientras yo te espero. Hori ez ezkoa eta maite duta, Mai? Maite duta, bueltatzea. Bueltatzea, claro. A ver, Iñigo. 3. kafea behar duzu. Bai, Esan lankidei. Lankide maiteak, prestatu Iñigori 3. kafea, ze lo dago.
A ber, lo ez, baina zaude, Inigo. uste dut dela emozioak kudeatzeko ezintasuna. Alegia, mai etorri da eta naiz eta Dona Pellaniz Nietok emozioen inguruan asko erakutsi dugun, banago pixkat gain hartuta, ezin toki hartuta. Akaso behar dut azken trago bat. Azken trago bat hartu. Zein da zure maite dutago, Juri? Nere maite duta da privilegioak zalantzan jartzen dituen jendea. Eta bi adibide dauzkat. Eta ian ez dirudi, adibideak ez dirudi hain sakonak, baino badira. Ze badauzkat orain nere bizitzan bi erreferente berri. Ez dakit euren izena, ez dakit zenbat urte dituzten, ez dakit nongoak diren, baina interneten deskurritu ditut eta nere bi erregina berriak dira. Bata da, aste honetan, Valentzian epaitegi batean ilara egiten ari zen emakume bat. Izan ere, iritsi zen Eduardo Zaplana politikari korrupto eta lapur eta gezurtia, eta han iritsi zen kazetari ezinguratuta eta epaitegira sartu behar zuen. Eta galdetu ere egin gabe, atera gerturatu eta sartzera zijoan. Eta emakumea iaran zegoena, bueno, emakume horrek buelta eman eta esan zuen. Ez, ni nago. Ona etortzen zara zure kazetari eta zure kamerekin, graban azazuen ni ere, baina ni nago hemen goiz-goizetik ilara egiten eta zu gizon trajedun famatu, zuk ere ilara egin behar duzu, zen ni nago hemen zai, eta ez Eduardo Zaplana izateagatik, eta ez da ere kazetari eta kamera eta edabidez inguratuta etortzeagatik, ez zara ni baino lehenango pasako epaitegira, ze hemen ilara egin behar dugu, ze zertara gatoz, ni nator nere gauzak egitera eta zuzure gauzak egitera, baina biok gatoz herritar bezala epaitegi ontara, beraz ezin duzu pasatu. Eta emakume hori ja maite dut. Bai? Ze agian beste askok ikusita kamarak datozela, kazetariak datozela edo ikusita Eduardo Zaplana dela, politikari ospetsu bat dela, esango lukea, bueno, berari dagokio orain pasatzea, nere aurretik pasatzea. Berez ez, baina askok hori egingo genuke edo egingo lukete, eta emakume honek argi zuen ez, berak ordu asko zera matzala epaitegiko atean zai eta bere txanda zela, eta ez beste alproja horrena. Berez, hasteko hori nire lehenengo erregina. Eta nire bigarren erregina da, atzo ikusi nuen baita TikToken, gizon bat ari zen bere TikTokerako bideoak egiten jendea geldituz, esanez, ea futbola gustoko duzun, ea Pedri ezagutzen duzun, Pedri jokalari ezagutzen duzun, eta bueno, neska bat geldiari ez izuen, eta neskari galdetu zen, bueno, futbola gustatzen zaizu, eta neskak, ez, Pedri badakizu zein da? Bai, ona hemen Pedri, eta ekartzen du gizon bat. Egia esan, nik neuk nola futbola zudan gustoko, ez dakit Pedri den edo ez den, baina kartzen dut, Pedri zagutzen duzu bai, bida Pedri! Eta neska geratzen da isilik. Eta bideo egiten ari dena mikrofonarekin. Bueno, haze erreakzio txatxua ez? Eta neska, bueno, esan dizut, futbola etzai dela interesatzen. Eta mutia, bueno, baina Pedri da. Eta neska, ja, eta isilik, eta gizonari gora eta bera begira, baina isilik, eta bestea erre, baina, bueno, Pedri, Pedri famatua da, ez dakit irabazi dula, ez dakit Champions edo selekzioan jokatzen duela, Espainiako selekzioan, eta neska, vale, zerbait gehiago. Eta, bueno, erregina iruditu zait bera ere, eta privilegioa aipatu dut, eta egian hori ikusita, askok esango dute, bueno, honek ez du privilegioarekin zer ikusirik, baina badu. Ze privilegioa da pentsatzea zure hobiak mundu mailako interesa dutela, gizonezkoen hobiak direlako. Ze hau elitzateke gertatuko alderantzizkoa izango balitz. Neska hori joaten bada neskentzako kakotxe artean erreferentea den norbaitekin, eta gizon honi galdetzen badio, ez dakit, baino begira, etzaita adibiderik okurritzen orain, baino begira bera da, ez dakit, Maria Grazia Txiuri da, Diorreko diseinatzailea, baina no, Dior, baina diseinatzailea, eta gizon horrek ez balu erreakziorik edukiko normaltzat joko genuke, eta
ez, normala izango litzateke, ze hobi hori, ez, ezagutzea, moda munduko jende famatu ezagutzea, hori nesken kontua da eta neskena da, baina futbola da mundu mailakoa eta denon interesekoa izan beharko luke. Ba, horregatik, nik bi emakume hauek maite ditut, eta privilegioak zalantzan jartzen dituzten pertsonak maite ditut. Ba, goizeko 10:26 ditugun honetan, eta Goiuriren maite dut entzun da, niri bururatu zait beste bat, baina ondo josi behar dut, datorren biharkutziko dut. Bai, privilegioekin jositako hori, beste batzu badauzkat prest, beste maite dut batzuk. Sobran dozkan maite dutak, maite duten merkatua montatuko dut. Maite duten merkatu txikia. Baina egun batetik bestera maite duta prestatzea, trampa egitea da. Bai? Bueno, vale. Nahi duzuna. Bai, ez dakit. Gaia gustatu egingo zeizu. Vale. Horren itxaron egin behar dut. Bai, izango da, maite dut bat, repor baterako emango duena. Akaso elkarrekin egingo du reporra? Kara, hasi gara lanak banatzen. Izaten badiot, zein dan gaia, eta nik egingo duela, zuk ez dakizu horri buruz, nik egingo dut, ez dakiz zer. Zer gai da? Kardashianak dira. Badakizu, zuri eta uste dut, hau, Amaia Resenderekin edo June Romatetekin, ez dakizeinekin jarri ninduzuen pixka bat Kardashian darren eta Jenner darren bizitza giro horretan, ez da? Ba, oso gauza bitxia gertatu zitzaidan eta uste dut kontatu nizula, izan zela, ba, Mexikon negola, Torreonen negola, nire kontzertuaren osteko parrandartan ezagutu genuen hainbat jende, batzuk ezagutzen ditun, eta nire lagun atziri antzegoen, eta beste tipa bat etorri zana, eta ark esan zion, bueno, ni naiz Torreongo Kim Kardashian. Bueno, kontua da, horasi zala, guk parrasko egin genuen, jajajaja, eta beste kontatu du, baina joan ziren, parranda bukatu zuten haren etxean, ark beste Gladiuska izeneko neska jatorriz, bueno, kubatar, baino guraso komunistak zituena, torni zen Rusiarra, eta bueno, kizon jende xelebera eta oso jatorra. Eta parranda bukatu zen euren etxean eta horrengo goizean, esan zidan lagun honek atzirik, ez dakizu, gaur goizean Kris Jennerrekin gozaldu dut. Eta ulertu nuen txistea, Goiuri eta Amaia eta Juneri esker, ze bestela enuken jakingo Kris Jenner zala ama, eta hortxe, lagun honen amarekin bukatu zen gozaltzen, bezperan ezagutu zuten elkar, eta, bueno, pixkate best friends kontzeptua egin zuten, eta hori zuei esker, Goiuri, hori onartu barra dakaz, baina ez da hori gaia, ez da hori gaia. Bota beste maite dute? Bai, ez da, uste dut, biharkutziko dut, ondo prestatuko dut. Baina, Kennedyren eriotzatik abiatzen da. Akaso badakizu zeri buruzaren izan? Piskat privilegioekin, generoarekin, Kennedyren eriotza. Jaki eta Marilyn. Horionekien nik! Zer pasatzen da hor? Nola ez dakizula. Uste nun hor zerbait darra gertatu zela. Haien artean ez, Kennedy Jaki Kennedyrekin ezkonduta zegoen eta Marilynekin liatu zen. Ez, zerikusia duka Jaki Kennedyren soinekoarekin. Ze kolorekoa zen Jaki Kennedyren soinekoa, Goiuri? Arroxa. Erik asko. Enuen gutxiago, espero. Baina enekiena zen, horren atzean, ikuspegi politiko oso bat ere bazegoela. Arroxa hori etzela erabat utxala edo. Bueno, eta etziotela utzi ikentzen bere senarraren odolez betetako arropa. Etzioten utzi? Edo berak aukeratu zuen? Etzioten utzi. Bai. Bueno, hor badaukagu asko lantzeko, Eta galderakin jarraituta, mai nork hil zuen Kennedy? Bazen garaia. Osea, nola nabaritzen da espalditik ez natorrela. Hasi dira bion arteko ze, eta bapaten ezan, mai hemen dago. Kennedy zein zan? Zeinek hil zuen Kennedy? Zeinek hil zuen Kennedy. Bai, Goiuri egin diot, galdera bat, zuri beste bat. Galdera trampa. Baina hilda dago. Hilda dago edo irla batean Elvisekin? Irla dago, Nik erantzun dezaket baita, ez dakit soilik arropen inguruan. Jakituria gehiago ere badaukat. Bai, erantzun dezakezu nork hil zuen Kennedy? Harry Lee Oswaldek. Baina ze Kennedy, porque Kennedy bat baino gehiago Kennedy asko ziren. Jo, nola zaudeten, Hemen, enpollo iparea. Kennedy euskalduna ere badaukago? Bai. Hezkuntzako sailburua? Bai. Guendala gutxi hemen egon dira Kennedy arrak. Dorreta Kortazar, egunon. Ez dakiz zerbait esan edo, ez hemen nago irunako ping-pong partida honen erdian. Egunon. Zer mozaude, ondo? Oso ondo.
Ba, zuri beste galderat egingo dizut, zailagoa oraindik. Nork jaio zuen Kennedy? Bai, nor izan zen Kennedy erditu zuena. Hau zailagoa da, Nik ez daukat ordenagailurik aurrean begiratzeko. Nik oraintxe begiratut, pista demango dizuet. Bere amak? Bat, bere amak. Jackie Kennedyren soinekoaren kolorearekin oso lotutako emakumea. Rose Elizabeth Fitzgerald Kennedy. Ze haure, bada, osea, denak Kennedy dira hemen, eta inoretzen Kennedy. Rose Kennedy, baren senarraren Kennedy hartuta, Jackie Kennedyren abizen hartuta, hau bastanteko gauza arraro eta mierdosillo da, baina tira. Bueno, Kennedy tarren inguruan erikora beste egun batean. Nik nire maite duta daukat, eta maite duta da, bueno, atzo aspaldiko partez, joan nintzen arratsaldean piraguan ibiltzera. Eta kontxe inguruan badauzkat piragua batzuk, eta, bueno, hartu nuen atzo, konkretuki bat, eta olatuak hartzen, eta hueltat ematen, eta segituan topo egin nuen, piraguistak gazte batzuekin, zera, Xuban Goikoetxearekin, eta zera, beste hainbatekin, eta, Ale Segurarekin, eta hori bili ginen, txatxara, eta kontatzen nola izan ziren txapelketak, etorkizuna nola dagoen, hauek oso gazteak dira, eta egunen batean hartuko diete lekukoa, oraintxe sailkatu berri diren, Parisko Olimpiar Jokoetarako sailkatu diren, Maialen Txorraut, edo Pau Etxaniz, edo Miren Lazkanori, ez, azken bi hauek oso gazteak dira ere bai, baina, bueno, hauek are gazteagoak, ez. Eta hangen biltzala topatu nuen Xabi Etxaniz, Pau Etxanizen aita, oraintxe sailkatu berri den mutilonen aita, piragüismoaren, ez dakit, abia puntu ere baden horietako bat, ez, Euskal Herriko izen handi horietako bat, Maialen Txorrauten entrenatzaile dena, bere senarra ere bai, eta, bueno, piragüismoaren familiako izen horietako batekin. Eta Xabier Etxanizek, lehenengo gauza egin zuena ni ikusten izan zen isatxetik etorri, eta ni irauli piraguatik uretara. Konprobatzeko, ea nirekin izandako pazientzia guztiak, ze ark erakutsi zidan eskimoteak egiten, urazpian zaudenean piragua askatu gabe buelta ematen, ea zerbaiterako balio izan zuen. Tordun, hitzi zen isatxetik eta konturatzen ari nintzen zer egiten ari zen, eta zuabla, urazpira. Tordun, eskimoa egin nuen ondo, eta irutzen oso gauza polita. Zer esan, norbaitek zilegitasuna balin badauka, hau egiteko, hori Xabi Etxaniz bera zen, berak erakutsi dit hori nola konpontzen, eta alaxe etorri zen, eta gainera ondo ze, momentuan atera zen, egia esan ondo erakutsi zidan, kostazitzaion, pazientzi ikaragarri hartu zuen, baina gero, ondo moldatzen naiz, eta hantxe pasan dituen, bi ordu terdi pasatxo, egun zoragarri egiten zuen atzo, eguzkia pixkanaka hasi zen, horre igeldo atzetik iskutatzen, eta ia 8 eta 4 denean edo, itxuntzen hasi horretik, erretiratu nintzen, eta pentsatu, ze pakea ematen didan horre itxasuan ordoiek igarotzeak, eta batez ere lagunekin, eta topo egiteak, beraz hori da nire maite duta, eta batez ere, atzo, hainbeste denbora inbertitu den pertsona batek, konfirmatzea alperrik etzela izan, eta zerbaiterako balio izan zuela nire erakuste horrek. Bateko presteko nahi dut, Dorleta Kortazar, zein da zure maite duta? Saioaren hasieran hasi zarete, ez da, elkarri azterketa eta galderak botatzen, eta esan, fisika eta kimikari buruz elkarri galdera bota dio zuen, esan, ez begiratu niri, zeni nahiko torpea naiz gai horietan, baina bai etorri zait hori, ari horri tiraka, eta guain zuri entzuten ere berriro etorri zait, eta maite dut ez dakit fisika, baina bai pertsonen artean sortzen den kimika. Hori, sinisten dut horretan, agian oso ilusua naiz bizitza honetan, baina sentitzen dut pertsonen artean sortzen diren lotura hoietan. Eta hemen horrela sentitzen naiz zuen aurrean, eta ze polita kontatu dezun hori, ez da inigo, itxasuan ere, hori ez, kimika hori dago bi pertsonen artean, eta berari uzten diot hori egiten, onartzen dut joku arau hori, eta onartzen diot horrelako jolas hori gertuko pertsona horri, ez da. Eta hori nire maite dut pertsonen artean sortzen den kimika hori. Goizeko 10:26, hasi beharko dugu, saio horrelakoren batean, egia esan gustora gabiltza, hemen kontu kontari, saio hasi dugu, baina, tira, Dorleta Kortazar hemen dugula, aurkezten ere ezkara hasiko Dorleta, baina, tira, aurkeztuko dugu, nola baita esateko. Badakin zuleak norden Dorleta Kortazar, baina, zen rengo zara gaur gurekin kafe hartzen Dorleta?
Dozena erdi bat esango dugu, hartu dituzu laburik. Bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Que empiezo de cero, que el tiempo es humo, que el tiempo es incierto. Ahora que ya no me creo que la vida sea un sueño. Ahora que solo el ahora es lo único que tengo. Ahora que solo me queda esperar a que llegue la hora. Libran azazu egun, eguzkiaren lauazkatatik. Libran azazu gau, ontzaren begietatik. Libran azazu, herri tiranoen estatuetatik. Libran azazu mundu, zure mugetan dituzun abixu pozoituetatik. Libran azazu bizitza, betiko presatik. Libran azazu, eriotza, kaburik gabeko utxunetik. Libran azazu, poema maite, zentzurik ez duten hitzetatik. Eta zuk, askatasuna esaten zaion hitz horrek, libran azazu, zure sakontasunetik. Ni miedo ni Gaurko egunez jaio zen Banira Giri, Katmanduko olerkari eta eleberri gila. Olerki ederrak utzi zizkigun emakumea. Eta badakizuen nola hasi zen bere ibilbide literarioa? Nepaleko Akademiako ahozkotasunari buruzko topaketa batean. me conozco que me abandone. Abrázame, mi amor, te lo ruego. Abrázame fuerte por última vez. Eta saio honetan asko dakigu askotasunari buruz, baina gu baino askoz gehiago daki gure urrengo gonbidatuak. Vale. Ezagutzen duzue, galdera asko egin dizkiogu jada, baina konturatu gara oraindik ez diogula bat egin, eta bere biografia ikusita galdera hori egin behar dela pentsatu dugu. Ta galdera da: zer maite du Dorleta Kortazarrek gehiago? Ipuinak kontatzea, ipuinak entzutea, edo ipuinen inguruan ikastea? Eta hori da lehenengo galdera. Egunon, Dorleta. Egunon. Entzutea eta kontatzea bezain beste maite dut ikastea. Eta ipuinen inguruan hirurak plano berean kokatzen ditut. Hirurak langintzaren parte direla sinisten dudalako. Ezingo nuke kontatu, aurrez ez badut horren inguruan formakuntza jaso, ez aurrez, ez ondoren, ez bitartean. Eta ezingo nuke kontatu kideak entzun gabe. Dorleta Kortazar ezagutu gabe, pentsa genezake erantzuna pixkat politikoa izan dela, baina ezagututa, dena egitik egiten duelako, erantzuna oso balekotzat joko dugu eta bai, aintzat hartuko dugu esan duena. Hementxe, Pau Donestenduak amaitu du Humo kantua esanez la última vez azken aldia. Eta azken aldian hemen Dorleta Kortazar egontzenean aurreratu zigun bazuela eskuartean, ja, iaia errealitate zen proiektu bat. Eta proiektu hori ere inoiz baino errealitatego da, bada, ispiluak, zer da ispiluak Dorleta? Aurreratu zen izkigun gauza batzuk, ikusi ditugu beste gauza batzuk, baina egia da, ispiluaken inguruan esan dutena baino, zuk zer kontatzeko duzun entzutean nahiago dugu, zer da ispiluak? Azteko ispiluak da helduentzako sortu dudan azkenengo ipuin ikuskizuna. Bada nire azken 2 urtetako lana, bada nire azken 2 urtetako prozesu pertsonalaren gauzatze bat. Bada mamitzen ari den proiektu bat, guztiz ez dago oraindik, baina esango nuke baietz. Azaroan estreinatu nuen ikuskizun bada, eta suerte eduki nuen azaroa abendu bitarte horretan nahiko saio izan nituela bata bestearen atzetik, eta hori behar du justu, ipuin saio batek gorputza hartzeko. Orduan, orain ibilbidea egiten ari da oraindik, baina oso pozik nago, ze orain artekoa oso polita izan da, eta benetan sinistuta nago eta barrutik sentitzen dut postasun eta gozamen handia
ekarriko didan bide bat izango dela. Esan daiteke nolabait emakumeak eta ausardia edo emakume ausarten historiak edo badaudela hor nunbait lanean edo ez dakitzu ispilu hoietan islatuta ikusi zaren, ez dakite lan hoiek badakitez historia ezberdinak gurutzatzen direla, batzuk zerorrek sortutakoak, beste batzuk jakituria kolektibo hortatik hartutakoak. Ez dakit ispiluak pixat hortik datorren, ikuslegoarekiko ispilu izango direlako, zurekiko izan direlako, nondi datorren? Bai, beti esaten dugu, behintzat nik ipuingintza ulertzeko modua niretzako hori da. Ez dugu edo zer gauza kontatzen. Ipuin pilo bat ezautzen ditugu, ipuin asko sortu ditzakegu, baina gero benetan barru-barruan sentitzen dugunean hau kontatu nahi dut, bada nolabait barruan inpakto bat edo zerbait mugitzen zaigulako. Eta niretzako mugitzen digun hori da, gure buruaren ispilu direla. Izan daiteke esaldi bat, izan daiteke pertsonaia bat, izan daiteke ibilera bat, protagonista horren ibilera bat. Baina nik nire burua ikusten dut, kontatzen ditudan ipuin guztietan, nire burua ikusten dut islatuta. Eta ispiluak berez objektu moduan oso sugerentia iruditzen zitzaidan, ipuin saio bat aria izateko edo. Orduan, bai, 4 ipuinez osatutako ikuskizun bada, eta guzti horietan kontatzen dudan hor ikusten dut nire burua islatuta, eta gonbita ere bada entzutera datorren horri ere, ia nun ikusten duen bere burua islatuta kontatzen ari naizen historia horietan. Zuen bere etxera, eta bere emaztetzat hartu zuen. Ispiluaren parean zegoela, han, eskua jarri, eta ispiluan beste aldera pasatzen. Gezurra esan didazu, engainatu egin nauzu. Ari gara dorleta entzuten zuzenean eta dorleta entzuten ispiluak hori nolabait gorpuzten. Ikus daiteke pixka bat maiere, ez? Tonoa, kolorea, indarra, pixka pausa narratibo hori, gutxi entzun dugu, nik lehen bideo osoago hau ikusi dut, baina ikusten da pixka bat horre nondik nora doan, ez, Mai? Izugarrizko lana, ni privilegiatutxoa izan naiz, lehenengo ikuskizunak ikusitu dalako guztik, eta ikusten duzu nola prozesua, ez? Nola jungera gorpuzten eta forma hartzen ikuskizun hori, eta zen momentu politian daun gaur, ez? Oen ja erakusteko modukoa, eta espero dut herri biltzea. Ukitu nahi dut besteari bat, promo hau egin duzu, ez? Alde batetik oso gutxitan ikusten dugu Euskal kontalarien helduen eta gainera horrelako promo audiovisual bat egiten, ez? Bada garaia gure produktuak bere espazioan jartzeko eta bere merezi duen mailan jartzeko, ez? Eta beste alde batetik promoan ikusten ditute publikoan 3 narratzaile, ez? Saro Abikandi, Mireia Delgado, Maider Alzelai, eta ze polita iruditzen zait publikon ikustean narratzaiek ere, eta gure lanean ere, gure gremioan ere, leia izan beharrean ispiluak bihurtzea narratzaiek beste narratzaientzako. Bai, gainera aipatu dituzun pertsona horiek, edo zu ere esan dezu, ez da, zu etorri zara ikuskizun hau ikustera. Netzako oso importantia da, publikoak oroar ematen itzultzen didan hori, baina batez ere oso importantia da, langintza honetaz dakizuenok zer ikusten duzuen ere lan horretan, ze beti esaten dugu oso sorkuntza prozesu bakartia dela, eta baditugu gure zalantzak, gure ziurtasunak, baina aurrekoan hemen egon nintzenean ere esaten dizuen bezala, oraindik ez du argia ikusi eta ez dakit zer izango dan, nire barruan bizi da, baina kanpoan ez. Eta orduan zuek hor ikustea eta zuek bueltatzen dira zuen begirada hori itzultzean niretzako oso importantea da. Eta bai, promo lana, niretzako importantea da batez ere, oraindik ere gaur-gaurkoz zailtasunak ditugulako saltzeko edo jendeari azaltzeko zertan ari garen edo zer egiten dugun. Orduan, gure proposamena programatzaileei helarazteko, gutxienik nahi nun zerbait erakutsi eta esan hau da, ipuin saio bat, hau izan daiteke.
era berean ere promo bat ez da egiten duzun horren laburpen bat erakustea, ipuiak entzutera bertara joan behar da jendia, edo ipuiak bertan entzuten dira, ez da? Eta hozkotasunean sortutako horrek bapatekotasun puntu hori dauka, ez da? Eta orduan importantea da, hor sortzen dan hori zaila da, bizipen horiek bideo batean jasotzea, baina gutxienik erakustalditxo bat, hau da egiten deguna, hori ez, promoak beti hori daukalako, ez da, zerbait erakutsi, gero jendea bertaratzeko. Tartalorenkoan zer egiten du ilun nabarrak azken arnaskoran, zer egiten du ametsak lo azordi ezaiodan. Lehen aipatu duzu horreta ez dakit segitzekin, baina lana nolabait amaituta badagoela, baina era berean oraindik nolabait badagoela, ez horre eraldatzen edo bizirik, ez? Zenbaterainoko bizia du horrelako lan batek, alegia zenbat da aldatzen dena, testua emanaldi bateri bestera ere aldatzen badoa, tempoa bera, ez dakit, zein da tarte hori, ez, eraldaketarako edo bizirik dagoen emanaldi horrena? Agian izan daiteke adibide bat, nire aurreko ikuskizuna 80 Andre, honek eukiko ditu pandemia aurretik sortu nuen, eta ondoren, nik uste bi bizi izan dituela, ondorengo horrek, pandemia ondorengo ibilbidea importantia da. Saio hori hasi izan orduren bueltan, eta orain ordu eta 20 minutu daramatza, luzatzen doa, bazoaz gauza batzuk kentzen, beste batzuk jartzen. Ispiluaken kasuan ikusten dut, zurruntasuna galtzen nahi naizela ni kontalari bezala, eta tempoa eta arnasa ere aldatzen doala. Hasierako emanaldietan oso ipuin sakonak dira, mitoekin hasten naiz, gero pixkat umoretik jo nahian edo beste arnaz bat hartzen du emanaldiaren ondoren, eta guain kontuatu naiz, pausari eta umoreari lekua egiten nahi naizela aurkitu ditut, azkenean ipuina kontatzea hori da, harritxuak uretara botatzea eta ia zer bueltatzen dizun, ez? Ordan, jendeari botatzen diozu eta jendeak ematen dizun hortatik zoaz eraikitzen ere bai. Ordan, oain kontuatzen naiz ni ere, seguruago nagola jende aurrean, eta ordan, relajatzen naizen horretan, gai naiz publikoak bueltatzen didan hori jasotzeko, eta deskubrimentu txiki horiek inkorporatzen juteko. Ordan, badoa, gorpuzten, eta bai tempoan, bai energian, bai arnaz konpartitu hori, bilakatuz doa, eraldatzen doa, eta oso pozik deskubrimentu horiekin ere. Hainbat arte eszenikoen esparrutan, esan hori da, musika ere tartean sartuko dut, emanaldi bakoitza berezia dela, ez publikoak egiten duela berezi, baina esango nuke hemen berezitasun hori pixkat aratago doala, ez badagoela, esango nuke baita aurrera eta baita atzera, ez? Gaur askatasun handia sentitu dut, edo seguridad handian igan publikoarekin konexio honetan, lehen aipatzen zenuen kimika hori, eta aldiz beste batzuetan, akaso ez da gertatzen, ez? Eta, beste erraminta batzuei heldu behar die kontalariak edo, ez? Bai, hori da, badaude pasarte batzuk adibidez botatzen dituzunak, eta segun jendeak nola erantzuten duen, hemendik jarraitu dezaket, edo gai hau azpimarratu dezaket. Jendeak ez badizu erantzuten da, hemendik ez, beste, eta ipuina bera da, pertsonaiak berak dira, berdinak dira, baina bai, hor sortzen da, beste bidea desberdina itena, bai, hori publiko bakoitzak markatzen dizu bidea. Apirian bertan ispiluak ikusteko aukera izango dugu, hemen nabile edorretako atazar.eus webgunean, emanaldi eta gauza asko dauzkazu apirila eta maiatzean zehar, baina esango nuke urrengo ispiluak hilaren 24an izango dela Lemoan, ez da? Eta ondoren ez dakit maiatza ingururtarako beste datarik badagoen edo oraindik baieztatzeko dauden. Orain buruz nabil, baina uste dut agendan zehaztuta hori, Lemoako hori daukadala, bi aste barru, bi aste azkenarekin. Eta hori ere polita da, deitu diate, aurretik ere deitu ziatelako eta gustatu zitzaielako beraien, nire lana. Bolo batek beste bat ekartzen duenean hori izugarri polita da.
Dorleta Kortazarren ispiluak hilaren 24ean, asteazkenean ikusi ahal izango duzue, Lemoan, arratsaldeko 6etan, Dorleta Kortazarren webgunean sartu eta agendan sartzen bazarete, akaso estresaren aurkako zerbait ere beharko duzue, ze, bueno, etengabe ditu egin beharrak, egunero, ez dakit gaur bertan ere ez daukazun Dorleta, oinatin ere egin beharrik, ez da? Bai, oso proiektu polita. Bai, hori da, apirillak karri dit, holaxe, zera berezi bat, eta da, ekintza desberdin pila bat ditu dala, orduan horrek, orduritasun pixkate ematen dit, baina araberian bizipoza ere bai, ez? Ez da bakarrik kontatzea, da, ipuinen inguruan, sortzen den guzti horri tiratu nahi diot behintzat, eta nora noan. Baina aurrera begira bakarrik ezkara jarriko, aurrera eta atzera bizi gara, eta atzera begira jarrita ez da asko ahozao jaialdia amaitu dela. Horrek ere sortu du Mai Gorostiaga Pozo guretik urrun xamarre egotea, fisikoki, badakit emozionalki Mai gurekin egontzarela, baino fisikoki pixka bat urrun, eta akaso dorletamen dugula ere balia dezakegu, ez pixkat ahozao jaialdiaren balantze bat egiteko askorako eman du, ni kanpoan ibili naiz, baina jakin badakit, mundu osoko kontalariak bertakoak, hori beti aldarrikatzen dugu, hemen daukagun kontalaritza eta ahozkotasunaren maila, pentsatzen dut Mai, badakidalako ikusten zaizulako gauzak ondo joan direla. Bai, aurtengo ezinbestekoa, hasta zina aurtengo edizioa, egia esan, inoiz baino saio gehiago, inoiz baino artista gehiago, eta dena oso ondo junda. Bukaeran, azkeneko egunean, hitz egiten jaurrengo edizioari buruz, edo zero betu ez nola jarraitu, seinale hona da, ez gara nekatu naiz, eta jabete terdiko jaialdia izan dela. Eta, bueno, aipatzeko, hori, euskal narratzaien arteko harremana, edo nik esan lukela, pixkanaka, aria, lotzen, ez dakit, zerbait bat goaz, ez? Helburu oso ezberdinak gara gure artean, baino baukagu komunean helburu batzuk eta ronka batzuk, eta horren alde burukatuko dugu beti. Azken txampan, jaialdiaren azken txampan Dorleta izan da, nahiko lekuko on bat, ez? Egondala adibidez kanadiarrekin, Zeudi Temps konpainiarekin, edo euskal narratzain topaketa moderatzaile eitzaldietan. Hemen bili gara azte egiten erresumen txiki bat, eta uste dut, igual azken txampa honetako erresumena Dorletak ere bota dezakezu. Bai, egia da, aurretik entzule moduan egon naizela jaialdian batez ere, eta lujo bat da, artista guzti horiekin beraiei entzutea, ez, hasieran esan dudan bezala, eta beraien bidelagun izatea, eta bai amaiera honetan lan gehiago egitea tokatu zait. Plazer bat eta nahetako pari bat, topaketako Euskal Herriko kontalarien topaketa horretan egiten dan mai ingurua gidatzeko aukera izan dudalako. Ahozkotasunetik sortua zan gaia, eta orduan disiplina ezberdinetan lanean ari diren pertsona gonbidatu genituen, ahozkotasuna beraien lanean zein mailatan presente dagoen galdetzeko, ezta? Eta egia da, iaia gaia gutxieneko izaten dela guretzat importantia dela elkartzea eta langintzaz hitz egitea, ezta? Baina, mai inguru horretan oso gauza politak ikusi genituen, oso proiektu interesgarriak, eta beti da berazgarria, beste disiplina batzuetan lanean ari diren noiek zer ikusten duten ahozkotasunean, eta guk ere ze jaso dezakegun hortik, ez da? Aipatu du Maik, bekzetuten, ez da egite ondo oskatu dudan, Quebectik etorritako manaldi hau ez, eta hemen hartu ditugu, hauza horren lagin batzuk Mai izan dira, nazioarteko hainbat kontalari eta sortzaile hemen izan ditugunak, baina bekzetuten pau ez da gurean izan, eta uste dute Dorleta horre ere azpimarra bat egin beharko genukeela, ez izan da jaialdiak eman duen beste, ekarpen ederra horietako, ez? Bai, ez da berez gainera, ipuin ikuskizun bat bere horretan, orduan beste zerbait ikustea beti da berazgarria, baina oso proiektu interesantia daukate. Etorri dira Euskal Herrira, estrainekoz, eta beraiek egiten dutena da doazen lekuetara, jendearekin kontaktuan jartzen dira, eta galdetzen diete, eskatzen diete abesteko, aurkantak, lokantak, eta zergatik, ez? Azkenean,
hori inporta zaie ez kantari apartak, ez dute hori bilatzen dute benetan aurkantak bereien txikiei abestu dieten pertsonak bilatzen dituzte. Eta orduan estrainekoz euskeraz, beraien artxiboan euskeraz entzuteko aukera dago. Adi, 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 adi ezazu bere babi. Ederra baita, sistema, nola egiten zuten. Aulki kulunkariak ziren, eta aulki kulunkariek altagozak zituzten, eta oran zuen xertzen zara, eta lasai, hortzaude erlaxatzen, eta entzuten duzu lokanta bat, oso kontzeptu ederra da. Bai, egun baten egiten dituzte grabatu, eta hurrengoan egiten dituzte instalazioak. Bereiek ona 5 aulki kulunkari ekarri zituzten, baina bereien proiektua normalean Quebecen lan egiten dute. Parke batera edo espazio publiko batera doaz, 20 kulunkari jartzen dituztean, esertzen zara, bere mantatxo eta guzti, eta hori, beraien proiektuaren izenak esaten duen bezala, kulunkatu egiten zaituzte abesti horiek. Noski, beti lokantak entzuten ditugunean oso leku emozional berexi bateragoaz, eta oso polita da. Aipatu behar da, Berzeut Ditemes konpainiarekin, Quebekoa, zubiak eraikitzen ari garela, oso jaialdiak eta Quebeceko konpaini batzuekin, Martasa de la Calzada, beste batzuk, lortzen dugun urrengo urtea edo urtetara begira, Euskaldun bat pare bat area jutea, gure artea erakusteko, eta hau izan da lagin txiki bat, bakarrik dozena erdi bat abesti kanta, aska kanta grabatu dituzte euskeraz, baina berain artxibotako urrengo urtera begira, hasi gara eragile ezberdinekin berriro ekartzeko eta artxibo bat eta potente bat lortzeko. Adi, adi, adi ezazu bere babi. Minutu gutxi ditugu, edo denbora gutxi eguerdiko 11etan azken ordukoari heltzeko, akaso ez dugu denbora emango ososorik, baina bestela buletinaren bueltan jarraituko dut artetxo batean, baina ahozao jaialdiaren balantzea egin dugu, aipatugu Berzek duten, baina uste dut 8. Euskal Kontalarien topaketari ere alako azpimarra egin behar zaiola, mai, ez dakite 30 segundutan bota dezakegun zerbait eta buletinaren bueltan jarraituko du sakonago. Akaso importantena, urrezko kalabaza saridunak, Paul Urquijoia denok bagenekin, aipatuta lehenago eta prentxan agertu zela, eta beste bi sariak izanak kontalari batentzako Isabel Millet, espero dut laizter izatea gure hemen bigarren kafea hartzen, Isabel Millet aspalditik ipuina kontatzen, mitologia aditua, eta gero baita ere, Fernando Amezketarren oinordekoi, eman genuen beste urrezko kalabaza sari bat, Amezketar guztiei, zeren Fernando Amezketarra pertsona batzan mito bihurtu zela, eta mito bihurtu bada, Amezketarre, ez dakit, erru handia izango dute horren atzean, beraz zorionak Fernando Amezketarre oinordekoei, Isabel Millet eta Paul Urquijo. Paul Urquijo baina gurean ere izan genuen, eta hor pixat ikusi genuen, zenolako disiplinen arteko gurutzaketak ematen diren, eta ahozkotasuna zeharkako agertzen zaigun, ez bakarrik kultura arloan, esan nuke Dorleta eta hau bai labur-laburrean zu agurtu horretik pixke bate, bestein bate gure gizartearen esparrutan, askotan konturatu gabe ere, horrelako sarietan eta horrelako ez dakite, aldarrikapen horietan ikusten dugula, ahozkotasuna uste baino presenteago dago gure bizitzetan. Noski, ahozkotasuna hitzezko pertsona gara, eta hori gure esentzian dago, eta hori pixkat harakatu ezkero eta denbora eman ezkero, azaleratzen den zeozer da. Dorreta Gortazar, plazer bat gaur ere gurekin kafe hartu izango ditugu aukera gehiago, zoaz ondo oinatira, txantxiko ingurura, eta ondo joan dadila. Lemoako ispiluaken emanaldi hori eta datozen beste guztiak. Mila esker beste behin gobidatziarren. Goizeko 11:22 segundu, bagoaz estudio zentraletara bixi azken ordukoaren bila, bertan dugu Oñatza Izpuru lankidea. Oñatz, egunon? Egunon bai, Inigo, egunon entzule guztiak. Kanbon bart gertatutakoa dugu ahotan, izan ere prefetak esan du neurriak hartuko dituela, zentzu horretan ez dakit ikusi dituzuen irudiak, baina tira Marienia herri lurra pankartarekin, 100 bat lagun sartu ziren Kanboko udal batzara LB sindikatuak deituta, leku hori laborantza lurra da, baina pelotazo urbanistiko bat egin dute eta dakizunez protestan dira herri eragileak aspaldidanik. Makilak eta eskilak eskuartean
batean sartu ziren udalbatzara Marianiako eremuan eraiki nahi duten etxebizitzen kontra protesta egitera. Cristian Dezev alkatea Baionako ospitalean amaitu du azkenean ondoren bultzadengatik lurrera erori ondoren 100 herritar sartu ziren areto nagusian hau momentua. Marianiako lurrori buruz, bada hoi 10 urte tematzen direla, bai auzapeza, bai buig, eta bi horenez aizan dira oiuka Mariania ezunki eta eskilekin eta harritzekoa dena ere auzapezak ez du fitxik eran bi horenez hola egonda. Mintzatu eskasian, hala gertatzen dira, gero espirituak erotzen, eta gau hemintxe bataska pixka bat. Menturaz, zerbait irekidura ekarriko du, horrek ere. Gu beti presgira. Ez dakit protesta ikusi duzuen, ikusteko modukoa, 2 orduz, udalbatz egiten ari ziren bitartean, aipatu 100 lagun hauek, ezkilak eta makilak esku artean, bueltaka aritu dira, azkenean udalbatza eten, eta beste egun baterako utzi du, alkateak udalbatza hori ateratzerakoan ere tentsio guneak izan dira, momentu batean alkatea lurrera erori da, eta ospitalera eraman behar izan dute kolpearengatik, gertatutakoa dela, eta esan bezala, prefetak ikerketa abiatuko duela esan du. Azken aipamen bat berriz, Bernard Cazeneuve, Frantziako barne ministroa izan zenari elkarrizketa egin diolako Suduestek. Eta nolabait bat duela astebete, etaren armagabetzean aritu ziren bakegiletako bik epaitegian, eta baita testiguek esandakoa berretsi du Bernard Cazeneuve. Momentu hartan bera zen, etaren armagabetze zibilean, barne ministroa eta gizarte zibilaren eskutik izan zen ura estatuak izandako jokabidea babestu du, hainbat kontu aipatu ditu, eta nolabait estatu frantsesak etaren desarmea egiten utzi zuela eta modu batean erraztu zituela ekintzak nabarmendu du, egin beharrekoa zela, momentua zela, etaren indarkeriari amaiera jartzekoa esan du, eta gogoratu du ere 2017an eta etzela estatu frantsesarentzat segurtasun mehatxua desarmatu egin nahi zutenez, momentu batean deliberatu zutela estatu espainiarrarekiko distantzia bat hartzea, eta euren estatu ardura aipatzen duelako, estatu ardura horretatik egin beharrekoa egin zutela defendatu du. Hauxe beraz kontatzeko genuen guztia. Eskerrik asko Bagoña Zaizburu, informazio gehiago hementxe naiz irratien eguerdiko 12etatik aurrera, eta gu aurrera goaz. Keep calm and bigarren kafea. Gaur martxoak 18 eta portuak 2 barku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza hau alokaturek, egin zaitu hau txaul, eguzkiari uluka. Eta zuk, zenbat maite duzu munduko aniztasuna? Apur bat, gutxi, nahikotxo, egunaren arabera, guk hemen bigarren kafean asko. Asko maite dugu aniztasuna eta asko maite dugu zuekin jolasean aritzea. Horregatik eta ja tradizio bihurtuta, gaur eta datorren ostiralean jolasean arituko gara Euskadiko garapenerako gobernuz kanpoko erakundeen koordinakundearekin batera. Noiztik diozuaen askor guztia posible dela. Koordinakundeak nazioarteko lankidetzan jarduten duten Euskadiko 83 gobernuz kanpoko erakunde biltzen ditu. Eta sare honek 6. doako online jokoa argitaratu berri du. Mugitu izena du jokoak, eta munduko dibertsitatea, kultura aniztasuna eta migrazioak eta haien arazoak eta arrazoiak lantzen ditu. Hau alokaturek egin zaitu hau txaul, eguzkiari uluka.
caos. Aurreko ediziotan bezala, gure entzuleen jakintza aztertu nahi dugu, eta zuekin jolastu noski. Beraz, jolastera etorri gara, eta jolastera gonbidatu dugu Makarena Arrieta. Jolasten hasi aurretik ordea, galdera batzuk egin beharko dizkiogu. Egunon, Makarena, zer moduz? Kaixo, egunon, ondo eskerrik asko. Lehenengo galdera, aipatuta 6. edizioa dela, argia da. Honek esan nahi du, aurreko ediziotan behintzat, arrakasta puntu bat izan duela, jokuak. Egia kontrolatu gara ala herramienta bat oso ondo funtzionatzen duena. 5.000 pertsonaino gehiago parte hartu dute, jolas hauen zehar, eta ikusten dugu, erabiltzen den hiztegia, erabiltzen den metodologia hau, galdera erresa, galdera divertigarriak, mobila jolastu aldezuna 3 minututan ailegatzen dela. Eta errezten dula, askotan gobernuz kanpoko erakundei kostatzen zaizkigun mezu horiek jendeari zabaltzea, jolasunen bitartez nik usten dut lortzen ari gara bai. Gaur hemen gure entzulei sareetan jada jarri ditugu, baina zuzenan ere egingo ditugu, 2 galdera botako ditugu, baina berez jolasak 10 galdera ditu. Zein gai landuko dira galdera horien bitartez? Hemen jolasen helburua zuk ondo esan duzun bezala, alde batetik da ikustea, benetan kontzentzean gure ingurun existitzen den dibertsitate hau dagoela munduan, ezta? Bestalde ere bai ikustea, gure eguneroko ekintzen atzean ze ondorio dauden, zer dago, no? Gure eguneroko komentarien atzean, gure eguneroko ekintzen hauen atzean, eta ere bai guretzat oso garrantzitsua da, galera hauen bitartez egiten duela ere bai, migrazioan inguruan zabaluta dauden faltsukeri, estereotipo eta bulo guzti hauek ezagutu eta apurtzea. Horren topatuko ditugu, denetariko galderak, egunerokotasunean topatu ditugun egoeren inguruko galderak, eta buloen galderak ere garrantzitsu zegoela, esan bezala, arrazekeria eta estereotipo guzti hauek apurtzeko. Beste urte batez, Donostiako giza eskubideen zinemaldiarekin lankidetzan antolatu duzu ekimena, eta jaialdiaren programa ofizial paraleloaren parte zarete. Berriro ere jaialdiarekin elkarlanean, horrek esan nahi du harremana ona dela. Bai, hor ikusi dugu esan bezala, jolasa funtzionatzen duen heinean, jolasa funtzionatzen ere bai elkarlan badagoelako, bakarrekan ezin izango genuen, no? Ailegatu pertsona guztietara, egia da, jolasen parte hartzaile asko bai ikastetxetako ikasleak direla, zuguk azkenen erakunde desberdin hauek zuk esan bezala, 83 erakunde hauek ikastetxetan lan egiten dugu, baina ere bai oso garrantzitsua da ikastetxeetatik atera eta gizarte osoari ailegatzea, no? Eta horrelako elkarlanen bitartez, zinemaldiko kasu honetan ikusten dugu oso ondo funtzionatzen duela, bai. Isiltasunak ere salka daitezke mantxa gorri bat itxasoan zabaltzen berde eta urdinaren kontrakoa da azaleratzen den ura ezagun da kolore zar bat. Aipatu dugu, jendeari jolastea gustatzen zaiola, 6. edizioa dela, ari gara jolasaz, ari gara Donostiako giza eskubideen zinemaldiarekin elkarlanean egindako ekimen bat dela, baina hemen jendeari interesatzen zaiona da jolasa ezagutzea eta galderak erantzutea eta parte hartzea, beraz, Inigo, Mai, prest zaudete? Bai, erabat prest. 2 galdera egingo dizkizuet. Webgunean sartu gara, hementxe, gero esteka ere jarriko dugu, entzulak sartu daitezen, eta topatzen dugun lehenengo esaldia da, eta zuk, zenbat maite duzu munduko aniztasuna online jolasa. Orduan, hasi emango diogu, ez da? Ados. Hasi eta hizkuntza aukeratu behar dugu. Euskara edo gaztelania, euskaraz egiten dugu bigarren kafe, euskaraz bizi gara eta euskara.
aukeratuko dugu. Onartu, zein da zure izena? Bigarren kafea jarriko dugu? Ez jartzeagatik gutako baten izena, ze gero galdera gaizki erantzuten baditugu, hor markatuta geratuko da. Ados. Bigarren kafea. Ados, bigarren kafea presta altzaude, galdetzen digu webuneak. Prestaudete? Bai. Vale, jarraitu. Ona hemen lehenengo galdera. Eta entzule, zuk ere erantzune, bai gure WhatsApp bidez, hemen txatean erantzun dezakezue, Facebook, Twitter, Twitch, YouTube, Ixa, leku guztietatik, edo gure ohiko WhatsApp zenbakira, edo gure Instagram kontura, ze horrere galderak jarri ditugu, eta batzuk ja erantzun duzue, naiz eta askok gaizki erantzun duzuen, Zenbat hizkuntza hitz egiten dira Euskadin? 2, 82, 100 edo 200 gora. 120 hirugarren aukerez? Ui, barkatu. Nei. 2, 82, 120 edo 200 gora. Nik esango nuke 120. Baina oso borobia iruditzen zait, eta trampa gongo da hemen, 200 gora izango da. 200 gora esango du nik. Nik horren alde nago, bai. Osea, 100 baino gehiago fijo, hoi bai, gutxi zeion direla edo ez dakiz zer. 120 iruditzen zait oso zehatza, ez du jartzen 120 inguru, eta horren arabera pentsatzen dut 200 gorako direla. Aizumen txatean ere erantzun dute, ez dakit, indiokorrek jarri du, 120, ez dakitena da, zuek erantzun baino lehenago edo ondoren jarri duen, ez da, trampetan arioten den. Tira, argi dagoena da, 2 ez direla. Baizue gure Instagram kontuan norbaitek 2 bozkatu duela? 2. Igual hizkuntza ofizialak ulertu du, ez? Zer egingo dugu pertsona horrekin? Nik uste dut gaizki ulertu duela galdera. Vale, beraz, ez dugu blokeatuko, ez da? Ez. Vale, baina esatea 2 hizkuntza daudela, Euskadin? Bueno, hori pentsatuko dugu, ondo dagoela. Orduan horixe markatuko dugu, ez da? 120 diozue? Edo ez zaizue gustatzen eta orduan 200 gora? Nik 200 gora esango nuke, baina erreferenduma egin dezakegu. Ez, 200 gora esaten balin baduzu, 200 gora. Ea ze kontatzen digun webguneak 200 gora. You failed! Ez duzu asmatu. Hausaz erantzun duzu, ezta? Euskadin 120 hizkuntza egiten dira. Euskara eta gaztelania dira gure 2 hizkuntza ofizialak, baina askoz ere azentu eta hizkuntza gehiago dira gure inguruan. Euskadin dugun dibertsitatearen erakusgarri. Etnolog webgunearen arabera, gaur egun 7.168 hizkuntza hitz egiten dira munduan. 7.168. Baina kontuz, 2 astetik behin hizkuntza bat hiltzen baita. Beraz, baliteke, mendearen amaieran gaur egun munduan hitz egiten diren hizkuntzen ia erdiak desagertu izana. Zaindu ezagun maite dugun hori. Zer denez, egituan Makarena Arritarekin jarraituko du bizketan, telefonoz konexio egiten saiatuko gara audioaren kalitatea hobetzeko, eta deituko diogu segituan, baina hemen ere bada, goiuri, guk 200 gora espero genituen, 7.000 pikutik Euskal Herrian 200 baino gehiago hitz egitea kaso, pixkate optimista edo ez dakit Euskal Herria ondiegi sentitzen ote dugun maiek eta biok. Ez, agian, nola, hemen bigarren kafean, hainbeste euskalkitan aritzen garen, egin zue gora eta gora, hizkuntzaren kopuruaren autoan, ez da? Ez dakit zer egin dugun, baina pixka bat pasa gara, Makarena ez dugu ondoegi zehaztu zifra, baina behintzat bagenekien askotxo bazirela. Nire izan harritu inago, normalian ikuste jendea gutxiago esaten dula, hizkuntza gutxiago dela, 200 esan dezuenen, asko harritu egia esan. Baina, egia da, hizkuntza pio daudela, gaina naiz biratzen kuriosidades, zeintzu dian, hori azkenen hori, romanoa, txino mandarina, kantonesa, frantsesa, wolofa, fula, hizkuntz pio, 120. Begira, Makarena harritu egin du gure erantzunak, baino jakin dezazun, Makarena, hemen bida erakusten ari naiz, Instagrameko gure inkesta, erantzunen artean, ez ditut izenak erakutsiko oraindik, zegero zozketa egin behar dugu, saria baitago, baino 176ak 200 gora erantzun du. Beraz, jendeak usten du,
200 gora hizkuntza hitz egiten direla. Bai, gero, uste dut hemen badagoela, gure erantzuleen artean, bigarren kafearen entzule eta sare jarraitzaileak ere, jende jantzi eta militante eta kontzientzia duna da, eta nik uste hor badagoela, nik ere pentsatu dut, batzutan uste dugu ez, herrialde batean, hizkuntza bat hitz egiten dutela, ez? Eta zuk sentitzen duzu, hauek ez dakin nongoak dira, eta horren hitz egin dute hau. Eta errealitatea da gero hurbiltzen bazara eta eurak ezagutzen badituzu, badagoela hor akaso talde etniko bat herrialde horren azpian, edo talde etniko ezberdinak bestelako hizkuntzak hitz egiten dituztenak, askotan gu euskaldunak garela esaterakoan, ez dakit, espainola hitz egin behar dugula, atzerrian uste duten bezala, ez? Eta horren uste dut, olako kontrapeso bat egin dugula. Justu beste alderuntz, gehiago izango dira, ze hizkuntza errealitate asko daude, eta nik horregatik egin dut pixkate askorako autu hori. Tira, hori esan duzula Inigo, burura etorri zait, Ukraina eta Errusiaren arteko gatazka lehertu zenean, askotan komentatu zela, eta nik entzun nuenan nonbait, herri askotan konturatu zirela, begira, gure herrian badugu familia bat, eta uste genuen errumaniarrak zirela, eta beti pentsatu izan dugu errumaniarrak direla, baina ez gara inoiz gerturatu beraiekin hitz egitera, eta orain gatazka ulertu denean konturatu gara ukrainarrak direla, ez dakitez, gatazkarekin beti interes gehiago pizten delako horretan, eta herri askotan, Euskal Herrian gertatu momentzen, askotan uste zutela hemen, ikasle errumaniar batzuk ditugu, edo errusiarrak dira, edo bulgariarrak dira, eta gero konturatu ukrainarrak zirela. Bai, eta hor, adibidez, gero Txetxeniaren inguruan aritu behar dugu, Goiuri, eta Txetxenian errusiarra hitz egiteaz gain, txetxenoa hitz egiten dute, baina txetxeniarrak ulertzen dira ingusetioekin, eta txetxeniako hizkuntza hitz egiten dute Jordanian eta Ukrainiako zona batzutan. Beraz, bai, hor, uste dute, ez galderaren helburu uste dut Makarena pixka tauzela, ez? Konturatzea, badagoela anistasun ikaragarria edonon, eta gurera etortzen direnen artean ere, anistasun horren isla badugula, ez? Bai, azkenean hori, nik uste bai tendentzia daukagula homogenizatzearena, ez da? Migratzaileen pertsonak Goizurik izan duen bezala ez jakita ezberdintzen bakoitza nungoa den, kostatzen da hori ikustea, no? Eta, olako galdera eta hausnaketan ingurun, pixkat apurtzen dugu, no? Aurro ditzu guzti hauek, bai. Aipatu dut, 176ak 200 gora erantzun duela, baina beste askok, beste guztiek, batek izan ezik, ondo erantzun dute, eta ondo erantzun duten horien artean, Jon González derreparaz dagoa, baina aipatu behar diogu, zozketatik kanpo utzi behar dugula, zebera koordinakundeko komunikazio arduraduna da, orduan ez du balio, ezin du parte hartu zozketan. Parte hartu hori da, dezake, erantzun bai, baina zozketatik kanpo utziko dugula. Zozketatik kanpo utziko dugu, Jon maitasunez, baina kanpo utziko zaitu. Hori da, ala ere, oso ondo, asmatu duzulako. Bagoaz bigarren galderarekin ondo iruditzen bazaizue? Bai, ados. Webgunea jarriko dizuet. Venga, mentxe daukagu galdera, Zein da esaldi hau amaitzeko aukera egokia? Eta esaldia honelaxe hasten da. Berlingo harresia eraitsi zutenetik, eta daukagu A. Debekatu egin dira harresiak. B. Gero eta harresi gutxiago dauden munduan. C. Orduko berberak daude, edota D aukera. Murriztu beharrean, ugaritu egin dira. Hauxe da galdera, da uste dut zoritxarrez erantzuna nahiko garbi daukagula, hemen ez dugula... Lehenengo aukera da, debekatu egin dira harresiak, eta hori egunero ikusten dugu gezurra dela, eta honekin ere, ia ezin dugula, ez da amestu ere egin, ze oso errealitatearen parte dira harresiak, beraz, hori ez da. Gero eta harresi gutxiago dauden munduan, nik kopurua ez dakit, izan liteke, orduko berberak daude, kopurua ez dakiten ez izan liteke, baina murriztu beharrean ugaritu egin dira, aukera hori iruditzen zait, nik uste tamalez izango dela. Bai, eta ari gara harresi fizikoei buruz, harresi metaforikoei buruz, hitz egiten badugu are gehiago. Nietzate bai laugarrena da, murriztu beharrean ugaritu egin dira. Bai, Indiokarrek hori erantzun du, eta uste dut hemen gainera, gero Makarenak akaso nabardura teknikoago egingo du, baina uste dut harresiekin gertatzen dela gainera modu ezberdinetako harresiak daudela, ez beren itxura fizikoagatik, baizik eta batzuk badirelako nolabait transito migratorioak,
eteteko moduko harresiak, beste batzuk berriz lurraldeak okupatu eta lurralde hoien eskubideak urratzeko, ez? Azken hilabete hauetan oso gurean dugun Gazako zerrendaren esarraski horretan harresiak bere biziko garrantzia du okupazio horretan, baina gure herrian ere asko kezkatzen gaituen beste gatazka batean, eta hau, akaso ez da ezaguna, Saharako lurraldeetan bertan ere, harresiak ikaragarrizko mina egin du, eta horrek ere sortzen du okupaziorako bide bat. Beraz, asko dira, arrazoi ezberdinetakoak eta beti giza eskubideak urratzen dituztenak, nola baita esateko. Beraz, murriztu beharrean ugaritu egingo dira, horri emango diogu. Bozkari egingo du. Ea zer erakusten digu. Guatxabal, historian graduatzeko moduan zaude. Ugaritu egin dira, eta asko. Begira, 1989ko azaroaren 9 Berlingo harresia ere itxita 14 harresi geratu ziren munduan. Gaur egun, mugakoak ez diren 77 harresi baino gehiago daude. Baina egia esan, mugak ezartzen dituzte. Izan ere, herri osoak beren lurrandez gabetzen dituzte, pertsonak igaro zaitezen saiatzen dira, edo herri bat bere lurraldera itzultzea eraguzten dute, Sahara herria kasurako. Hori, arrazakeria instituzionala deintzen den horren adibide garbia da. Horiek sustatzen duten estatuek bermatuta. Baltzenekien hori dela arrazismorik ohikoena. Asmatu dugu, baina batzuetan galderak asmatzeak ez du poza hundirik ematen, ez da Makarena? Ez, egia esan eskazu honetan gehien bat, ezta. Zu komentatu bezala hori, arrezien kontua, hori azpimarratza mugakideak ez dian arrezita zegala, no? 37 hau eta inigo komentadun bezala Palestinako lurralde okupatetan edo Gazan, no? Gertatu aldan modun, ikusten dugu gero eta gehiago direla, eta mugimendu libre horren eskubidea zuzenean urratzen dula. Eta zuzenean nola ez, estrategia, arrazistak izaten dira guzti hauek. Y escuché al silencio desde el mar. Oraingoan esan behar dizuet, erantzun dutenen artean, asmatu dutenak, 100% direla. Ez genuen. Besterik espero gure entzulen gadik egia esan, hori ere, postekoa da, badugula oso entzule jantzi eta esan da bezala kontzientea. Zuk esango, Juri? Nik esan behar dizuet, orain musika pixka bat behar dugula, azken minutuetan erantzun dutenak ere zozketan sartu behar ditugulako, eta zozketa egin behar dugulako. Esan bezala, erantzun zuzenen artean, saretuz dendetarako bono bat irabaz dezakete erantzun dutenek. Venga, Juri, prestatu azkar zozketa hori. Para volver a pasar por el corazón. Bien bitartean, Idoiaren un último baile bajo el aguacero ari gara entzuten, de Amari de Sandar bere lanetik, eta... Juri preste bango da, jazta. Txoin, hemen sistemak esan behar dit. Horretik, baina aplikazio hori oso azkarra da, venga. Abildua goiatz... Hau da, abildua goiatz isa. Goiatz isa. Ez dakigu zure abizena zein den goiatz, baino goiatz isak, bere Instagramean abildua goiatz, from the ice age to the doll age, jartzen du. Bera izan da, 2 galderak ondo erantzut, eta sistema honen arabera, saria jaso duena, beraz, harremanetan jarriko gara zurekin goiatz, mezuren bat bidaltzen dizugun, eta horrela gozatu dezakezu zure bonuaz. Makarena Arrieta Manterola agurtu egin behar dugu, benetan eskerrik asko Makarena, aurten ere gurekin bat egin, eta gure entzuleak, jolasan jartzeaz gain guztiok ere pentsatzen, hausnartzen eta kontzientzia hartzen jartzeagatik, eta jarraitu gogor zuen lanean. Eskerrik asko zuei. Zaindu asko. Agor. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 82.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 81.5. Donostia aldea, 83.8.
Gernika, 86.7. Leitza, 85.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Abestiak salkatu daitezke estiloka, jazeko piezak, funkiak, pop rocka, folka, sailkatu daitezke luzeraren arabera, adibidez abesti motzak, Olaia Intziarteren lehengo lepotik burua bezala, edo abesti luzeak, Gorka Urbizuren besterik ez. Edo sailkatu daitezke tempoaren arabera. Txetxeniako errepublikak badaki zein motatako musika nahi duen, ondo jakin ere. Hemendik aurrera, Musa Dadayev kultura ministroak esan berri duenaren arabera, musika eta dantza lan guztiak 80 eta 106 beats per minute artekoak izan behar dute, BPM artekoak izan behar dute. Tempo estandar berri hau, nahiko geldoa pop musikaren gaur egungo testuinguruan, Dadayevek bertako estatuarekin eta udal artistekin izandako bileraren ondoren iragarri zen. Txetxeniako artistek 2 hilabete baino zertxo bat gutxiago izango dute, ekainaren batera arte, beren abestiak txetxeniar irizpide berrietara egokitzeko. Ale egiten ez badute, kultura ministeritzak ohartarazi du ez diela utziko jende aurrean interpretatzen. Eta zergatik hau, Dadayevek esan duenez, etorkizuneko seme alabei txetxeniar herriaren ondare kulturala eman behar diegu. Baina ohiturek, tradizioek, txetxeniarren biziarau moral eta etikoen espektro osoa barne hartu behar dute. Horregatik, kutsatzaietzat jotzen duen mendebaldeko eragina mugatu nahi du. Asmo horrekin, Txetxeniak eta kontuan hartu behar da gehiengo musulmana duen errepublika dela, Ramzan Kadyrov polemikoak zuzentzen duena eta homosexualak herrialdean jasaten duten jazarpenengatik oso larriak jaso dituenak, erabaki du atzerriko erritmoak dituzten nazioarteko musikariei lana zailtzea. Honek genero batzuk ezeztatuko ditu. Adibidez, house musika orokorrean 115-tik 130 BPM-era doa, edo teknoa 120-tik 140-ra. Baremo berri honek poparen abesti asko ere baztertu egingo lituzke, ez dakit zer iruditzen zaizuen, Inigo Mai erabaki bitxi hau. Ni flipatzen ari naiz. Orain arte ez dugu entzun, ikusi dugu zentsura, ez dakit irainak erabiltzagatik, ikusi dugu zentsura sexualitate erabiltzagatik, edo letrako sexualak izateagatik, edo ikusi dugu zentsura gai politikoak jorratzen dituztelako, baina zentsuratzea tempoaren araberakoa, hau berria da oso. Nik uste dut alde batetik izan daiteke kanpoko musikak esartzeko edo moda berri horiek esartzeko txetxenean, baina aldi berean asko mugatzen ari da bertako sortzaileei. Zergatik ez du, zergatik ez dira librek sortzeko nahi dutenak, nahiz txetxeniarrek ezen, kanpotarrak. Bide bat ezberdina dira, ez? Alde batetik da nazionalismo horren ondorioa dela kanpoko zea ez sartzeko, hori izango zan bat, eta bestea da mugatzen ari zarela pilo bat herriko sorkuntza. Ni aztertzen aritu naiz eta esan dut, nik oso ondo horrela zenbakiak aipatuta agian ez dakit, baina alderatu egingo ditut euskal abestiekin, jakiteko adibidez, ze abesti debekatu egingo lirateken Txetxenian, eta adibidez, Bulegoren bueltan da,
debekatuta. Esan ezinen oraindik abestia, debekatuta. Lehen aipatu dudan Olaia Intziarteren lehengo lepotik burua, debekatuta. Izaro eta Mikiren eskriuren, debekatuta. Gatiburen euritan dantzan, debekatuta. Oiorako zeru gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak. Bai, baimenduak egongo lirateke, ETS-erekin zurekin batera, dela balada moduko hori, Jon Maiaren eta orain kanta, Izaroren La Felicidad, edo Lat Salvadoren Nora. Baina abesti asko entzuten ari garen hau bezalakoak, ya está, zentsuratuta, debekatuta. Esan gauza oso arrara iruditzen zaite. Txetxeniako erligiori begira musulmandar sunia da, gehiengoa osatzen duen erligioa. Egia, Txetxenia oso herrialde edo oso lurralde berezia dela, Errusiaren menpe bai, halako autonomia maila bat edo mantentzen duena, gogoratuko duzue, gatazka beliko oso gogorra ere bizizandako lekua, baina nik erligio ikuspegi batetik edo irizpide politikoetan oinarrituta zerbait mugatu nahi izan da, ez dut ulertzen tempoak zer mugatzen duen. Abestiak izan daitezke sexualki esplizituak tempo ertain horretan, alegia, legezkoa ezarri duten tempo horretan, abestiak izan daitezke oso festarako edo dantzarako tempo horretan, eta azkarragoak izate horrek ez die, uste dut bestelako osagairik ematen, eta nahi dituzte atzerriko musika batzuketan nolabait bazteratu, baina ez, reggaetoia tempoien barruan bete-betean sartuko zaie. Tunka, pixkat azkarragoa balitzer reggaetoia, tarte horietan legoke, ze. Oso motela da, reggaetoiaren beat hori dago, abiaduraren parte bakoitzean bizati daudela, ez? Iruia, hori iruta. Adibidez. Lor daiteke oso efekto ritmikoa oso azkarra izango bere. Daddy Yankiren gasolina, 86 BPM-koa da. Beraz, Daddy Yankiren gasolina sartuko litzateke. Baina gurean hain garrantzitsua den liburua ala kafea, Javier Muguruzarena, ez 129koa baita. Ez. Hori dio, hemen nire sistemak. Sistemak egin duena da bikoiztu. Hori da beste kontu bat. Musika neurtzerakoan, konpasaren arabera pulsoa da bat edo bikoitza. Alegia, hau neurtu daiteke horrela, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, izango litzatekela, uste dut modurik normalena, unai elordi ere hemen daukagu, unai ere musikaria da, adimen artifizialan aditua izateaz gain, baina hau neurtu daiteke bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, eta horren arabera, tempoa bikoiztu ingo litzateke. Beraz, zein dagoen Txetxeniako tempo epaitegi horretan, horrek ere eragina izango du, ze liburu ala kafea jartzen badugu, 129 aztertzeko sistemari da tempoa bikoizten. Hau berez, pulso naturala musikari bat entzat, esan gurke dela. Bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau. Tempo motel bat da. Noski, metronomoa jarriko bazenio honi grabatzeko, akaso bikoiztu ingo zenuke referentzian gertu goga izateko. Izango zen, bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau. Hortuan, bikoiztu ez laukoiztu egin dut hor. Pulso hori subdidituta balin badoa, abiadura asko azkarragoa izango da, baina oso abesti motela da. Venga, esan beste abesti bat. Netzat, paradoxia oso handi bat dago bai, kontenidoarekin edo. Eman dezagune, Imagine, John Lennonen Imagina seguro sartzen dela. BPM, tempoaren araba, pentsade sartzen dela. Ez, eta sartzen motelegia delako. Motelegia delako, eta hor... 76 BPM, eta Txetxenia Republikak esan du 80 eta 116 bitartean izan behar duela. Beraz, Imagine ere ez da sartzen 76ekoa delako. Earra. Horrelago kontuak. Ez da izango bihotzan pulsazio berdinak mantentzeko? Ze, berez badago musika estilo bat lehenoko bakalaua zena edo
juten zara tempo konkretu baten nun zure bihotzarekin batea zijoan da, orduan gehiago motibatzen zituen eta zure bihotzeko taupadak ateratzitula, ez? Ez dakit, eske justo esan dezue, 112 eta? 80 eta 116 bitartean. Pertsona baten pulsoa 60 eta 100 artean egoten da. Ez dakit, 60 eta 100 artean, normala. Bai. Bagian. Mira, hau ezin da entzun Txetxenian. Eta akaso Txetxeniako guda eta gero joango zan gure lagun pianista italiarra Imagine jotzerara. Eta ilegala. Baina nola... Horregatik debekatu dute. Edo azkarrago joko zuen. Ez dakit, uste dut honek ez duela esanka ez buru inondik inora aztartuta, ez? Baina, izan gertatzen de bai, adibidez, musika klasikoa bortzen momentu horietan, zeudela akorde konkretu batzuk diabroaren akorde bezala konsideratzen ziela zigoaztelako pixkat kanpo, ez? Struktura horietatik. Baina nolako zerbait bilatzen dute, baina ez diot ulertzen zein da lortuko duten erantzuna edo zer, bakarrik beraik nahi duten musika sortzea edo ez dakit. Ja, nik... azaldu duguna da, kultura ministroak aipatu duena, eta aipatu ditu etika eta morala, eta aipatu du tradizioa, eta aipatu du mendebaldetik datorren musika kutsatzaile horri uko egin nahi diola. Beraz, horixe eman duen argudioa. Nire susmoa hortik dijoa, ni pentsatzen dut, ez dakit, eman dezagun kanpoti musika pilo bat ari dela sartzen Txetxenian, eta tradiziozko musika edo gutxigo entzuten dela, gutxigo sartzen dela edo, eta ez dakit iruditzen zait zerbait, dogma, ez dut ulertzen erabaki. Eta horrez gain, dogma egiteko, nire ustez, sistema bat ere desegokia, erabat desegokia. Zuzulako lortuko musika ez sartzea, baldintzatuko duzu, horrela gauza gutxi lortuko dituzu, baina. Bueno, horixe, albiste bitxi honen berri eman nahi genizuen. Hainbat euskal taldek ezingo dute Txetxenian jo, hori da. Baina aldut, ezingo dute jo, baina alko dute entzun euskal talde musika. Zer nahiz da IP-ak eta itxita egon horrelako zerbitzuetara VPN bat erabilita ikusi dezakezu. Etorri da hemen gure aditu teknologikoa, Badakizu ezer, gure aditu teknologikoaren tartea ezingo banukela egin Txetxenian. Zergatik? Pitxi jauken No Heroesek 176 BPM dituelako. No Heroesek 176. Entzungo dugu. Bat, bi, iru, lau, bat, bi, iru, lau, bat. Ja, beti esan dize Txetxeniari, ez, tempoa da, bat, bi, iru, lau, erdia, eta engainatu. Unai Elordi Hidalgo, egunon berriro. Egunon. Bueno, VPN-a aipatu du Unaik, eta uste dut azaldu behar diogula entzuleari, bada espada ere, ezpadago kokatuta, VPN-a dela, nolabait virtualki zure IP-a kokatzen duen zerbait beste toki batean, adibidez, zuk baduzu eskubidea ikusteko Euskal Telebistako ez dakiz saio Euskal Herrian zaudenean, baina akaso Kanadan baldin bazaude, eduki hori ezin da Kanadan ikusi, hau edo bestegatik. Eta orduan zuk Kanadan sartzen zara zure VPN-ean eta esaten duzu nago hemen edoan, eta orduan engainatzen duzu nolabait hori mugatuko duen sistema, ez nahi? Aterako den azkeneko IP-a Euskal Herrian egongo litzateke. Edo Espainian, edo beste edozein herrin non Euskal Telebista online ikusi izango ziteke. Akaso Alemanian edo Frantziar estatuan ere eskubidoiek izango ditu? Du tunel bat, non ezin daiteken tunel hori traspasatu, eta azkenean aterako zen informazio guztia aterako zen ja Euskal Herritik. Eta tunela aipatu duzu, Guaimoto batek tunelak ondo zerkatzen ditu? Guaimo batek, bai. Guaimo batek, marketu asmatu dut azkeneko zila, bai. Unai Elordi Guaimoaren inguruan hitz egitera etorri da, baina zer da Guaimoa? Guaimoa da Googleek azkeneko urtetan atera duen kotxe autonomoa. Bere garaian uste dut hain dela hilabete batzuk azaldu nuela, ez? Baina badaude nivel desberdinak kondukzio autonomoaren munduan. Badago lehenengo nivel hori, ez? Non badauzkazun lehenengo laguntzatxo horiek, ez? Badibidez karrilez aldatzen zarenean, kotxeak berak mugitzen zaituela zure karrilera intermitenteari ez badio zuen baten hori izango zen lehenengo maila, ez?
Bigarrena izango zen Teslak daukana, hau da, nik gidatu dezaket kondizio konkretu batzutan, baina beti eskuak volantean izan behar dituzu. Eta, bueno, estripu bat balima daukagu, beti zurea da kulpa, bai? Da gero da, 3. nivel bat, non esaten dizun adibidez Mercedesek daukana bere kotxerik potentenetan da, kotxeak esaten badizu, bera bakarrik joan daitekeela, ez dituzu eskuak zertan volantean izan behar. Eta hor, istripu bat balin baduzu, Mercedesen kulpa da. Baina Mercedesek edo kotxeak esaten badizu, hartu volantea hartu behar duzu. Bai hori zure responsabilidad. Ta azkeneko maila, laugar maila, izango zen ja guztiz autonoma. Horrek esan nahi du, kotxean ez dala zertan konduktore bat egon beharrik. Bai? Eta Waymok hori lortu du. Egia da, Tesla bat, baina askoz galestiagoa dala, askoz sensorika gehiago daukala, baina egia dare, jendeari gertuatu arazializateko, adibidez, volante azerera gailua eta frenoa eta horrelako gauzak dauzka, ez? Eta orduan, egin duen lehenengo gauza izan da, inguru kontrolatu batean kotxe horiek jartzea, bai? Adibidez, San Franciscoko zati batean, bai? Eta horretarako egin duena da, nolabait mapeatu edo ikasi, nola dagoen eginda hiri hori, ez? Eta horren arabera, kotxe autonomo hori atera. Eta esan duen danean, eta errez ulertzearen, honek dauzkan sensore desberdinak dira, adibidez, xaguxar batek izan ditzakeenak bezala, ez? Agian pentsa genezake, kotxe batek mugitu alizateko bi kamerakin nahikoa dula, ez? Baina kamerak daukaten frekuentzia refresko esaten dena ez da horren ona, dauzkaten gaitasunak ez dira horren onak, beraz, xaguxarra bezalako lidar edo radar batekin asko hobeto koka zaitezke. Beraz, planteamendua guztiz desberdina da. Radar hauek oso garestiak izaten dira, eta gero, debai kontutan hartu behar da, beraiek bolkatzen airean zona guzti hori, zoazen abiadura, oso txikia dela. Bai, zeman abiadura handiagoa, orduan eta erreakzio azkarragoa izan behar duzu, beraz, hor planteatu dute. Eta baina nahi dut, zuek nolabait planteatzen zuen buruan, zenolako zailtasun ikusten dizkio zuen, ez, istripuak izateko, edo beraien rutak planifikatzeko, ez? Oraintxe bertan, Waymo kotxeak, taxi zerbitzu bat bezala eskaintzen dira, Uberri kompetentzia egin alizateko, eta Uberren prezio oso antzekoan omen daude. Zerrekatu tarunzuk eskatzen duzu aplikazioaren bitartez eta bapatean zure etxeatarira etortzen da gidaririk gabeko autoa? Bai. Zoragarria iruditzen zait. Bai, egia da. Zoragarria, gero aspektu sozialean edo gehiago sakontzen hasten balin manaiz, ez zait zoragarria iruditzen, honek ere lan galera sortzen duelako, baino teknologikoki alderdi horretan oinarritzen balin bagara, behintzat probatza gustatuko litzaidak. Pentsa, dago oso estatu batutako errealitatean kokatuta, eta menari gara ikusten datu batzuk, ez? Estatu batuetan gertatzen diren istripuen 94% giza akats baten ondorioz sortzen da. Eta euren helburua da hori nolabait iraultzea. Egia da, teknologiak hutsegin dezakela, baina ziurrenik hutsegite tasak txikiagoak izango dira, behin teknologia nahikoa garatuta dagoela, ez da unai, edo ez da? Hemen kasuistika desberdina planteatzen dira, ze beti horrelako situazioak gertatzen dira, ez eta horrelako istripu bat gertatzen den momentuan katastrofikoa da, zeren sistema kritikoa da, pertsonak joazte barruan, ez? Kontua da, gertatuko direla horrelako gauzak, esan genezake pertsonen arau hausten gatik, edo beste ozin motiban gatikan gertatzen baldin badia, hori ez dute ingo kotxeak, baino kotxe guztiak algoritmo berdina badute. Algoritmo erortzen bada alia da. Berdin pentsatzen badute, denak berdina egin nahiko dute aldi berean. Orduan, egia da horrelako sistemak eta horregatik egin dizuet galdera hau, ez dela bakarrik berak gidatu alizatea, ez? Nik mapeatzen dut puntu desberdinakin, nola den San Francisco, eta gero ni mugitzen naiz, ez? Baina zure inguruan gauza gehiago daude, kotxe gehiago daude, eta zuk planifikatu behar duzu zure ruta bat, ez? Eta kruzeak hartzerako garaian, badakizu beste kotxe batzu datuztela. Hau da, konplejitatea hunditzen joaten da, ez da bakarrik mugituko naiz hemendik, baizik eta txokatzeko arriskua daukat, eta kotxeak hartu behar ditu erabaki batzuk nun nire burua arriskuan jarri dezakeen. Hau da, nik nolabait ezkerretik pasatu behar balima diot kotxe batei, begiratu behar du aberratzean zer dagoen, gero hartzeakoan ze abieduratan joan behar duen, ateratzeakoan semaforoa gorrian dagoen edo ez, horregatik dauzka, adibidez 29 kamera
dauzke ezagizen bat lidar dena mapeatu alizateko, eta gero dauzke radarrak. Eta radarrak erabiltzen dira, abiadura handian edo kontrako abiaduran datorren kotxe guzti horien informazioa jaso alizateko. Nolabait dauka mundu virtual bat proiektatuta mundu errealekiko. Esan genezake medida berdinekin. Eta horrela funtzionatzen du normalen. Jendeak esaten du gustatzen zaiola. Baina hemen, badago beste zerbait dela zu kotxe batean zoazenean konduktore edo gidari horren arabera gehiago edo gutxiago gustatzen zaizu, ezta? Bai. Oda, kurbak nola hartzen dituen, Bai, edo noski. rebueltak, edo nola frenatzen duen, zen nolako jokaerak dauzkan kondizitzen dugunean, ez? Ba gustatzen zaigu gehiago edo gutxiago, ez? Eta horra adibidez, izegoela jendea esaten zula, kurbak hartzen zitula oso brusko, eta esan nahi, ez da bakarrik lortu alizatea independentzia hori eta kotxea ibili alizatea, baizik eta esatea benetan gustora noa, hemen edo ez. Egia da, hainbeste istripu egoten direla, adibidez, alkoholaren kontsumoarekin lotutakoak, esaten duzula begira, hemen hori ez da gertatuko, ez bintzat, agian beste mozkorra dagoen beste kotxe batek, agian nire uaimoa, hori nintzen pentsatzen, nik Hernaniko udalari esan bertzaiola sagarotegi garaian, uaimoa behar du. Igual, Hernaniko udalari esaten balin badiogu, horrelako guaimo bakoitzak balio dituela 2.500 milioi $. Zer? Hainbeste balio, Ez. Nola balioko du kotxe batek? Ez, barkatu. Guaimo enpresa balio ditu 2.500 milioi $. Osea, bai. Gu, berrogeita €rotik gora ja galdu egiten gara prezioekin. Bai, egia da, diru horietan ja. Bai, 300.000 eurotan jongo dela bosten denik, Nik nire ikuspuntua dutako, nik guendala urte batzuk, probatu nuen horrelako alkilerreko kotxe bat, zeukala asuntorik, juten bazara marran kontra, zuzenean volantea mugitzen dela, eta oso gaizki sentitu nintzen. Sentitu nintzen nire askatasuna mugatu da zegoela, edo hori alde batetik. Gero beste alde batetik, uste dut gidatzen ere badagoela puntua dela intuizioa. Eman dezagun txirindularik ondoan dituzuela, egazti bat datorrela, olioa dagoela errepiden, ez dakitze punturaino teknologiak variable guzti horiek aurretik ikusteko aukera dauka, edo beti egongo da margen txiki bat, zure ez dakit intuizioa edo orduk volantean. Bai, egia da erreakzio kapazitateak izaki baten asko handiago dela. Egia da, adibidez, zu jarri dezun eredu bat, olioa karreteran egotea adibidez, agian ez ondo detektatuko. Zer, azkenen likidoa da, beste formatu bateko zerbait da. Gizakiak ere zenbat detektatzen duen. Bale, hori beste gauza da. Eta, egia da beti polikiago jungo zala. Osea, konservadoregoa izango zala, de bai, egidatzeako garaian. Eta bai, istripuak egongo dira. Egia da, probatu duten pertsonak oraindik bizirik daudela. Baino, bai, ezakit egia dela, horrelako retoak superatu alizatea ondo dagoela, baino hau ezin dugu Donostiara eraman. Eta kriston lana dauka ez da bakarrik kotxeak balio duena. San Franciscoko zati bat bakarrik puntuekin mapeatu alizatea eta zenbat prozesamendu behar da jakitea bakarrik, kristona da. Eta gero gertatzen dena da, badaudela bi ekipo desberdin, ez? Bi talde desberdin. Batetik dago, ekipo bat nahi duena kotxe autonoma ez egotera ezerri konektatuta, dela Waymok egin nahi duena, edo hiperkonektatuta egotea. Eta hiperkonektatuta egoteak esan nahi du, ingurunearekiko informazio gehiago daukala, eta adibidez sensoreak edo karretera sensorizatuta balimago, asko lagundu diezaioke. Baino hackeatzeko arrisago da. Eta kotxe bat hackeatzen badugu, istripu bat sortu dezakegu ere. Edo sarraski bat. Edo sarraski bat, noski. Ni naiz batera objektiboa gai honekin zenik beldurra diot gidatzeari. Orduan, iruditzen zait, hau, niretzako, merke izango balitz, zoragarria, ez? Auto bat erabili alizatea lekotara joateko baino gidatu gabe, zoragarria iruditzen zait. Gero, egia da, ez dugula ipatu, baino ikusten ari gara hemen, eta streamingetik jarraitzen dutenek ikusiko dute bideo promozional bat, eta bideoan autoa oso ondo doa, baina sekulako lauta da ondoa. Orografia ere kontuan hartzekoa izango litzateke, ze hemen ondo doa, baino dena da laua, errepide kilometrikoak, xuxen. Eta batez ere, uste dut, hor badagoela deskonexio bat trafiko arauak azken ugaraino eraman ditzaken polizia bat eta ibilgaioren artean. Zuk egoera, larrialdi egoera batean, edo zin egoeretan,
ertzaintzak erabaki baldin badu bihurgune hau moztuko dugu hau edo honengatik eta desbideratu zaituzte edo trafikoan moztu behar da eta trafikoan moztu aurretik ez bat ibilgailu azkar pasarazi dituzte. Naiz eta semaforoa gorrin egon beste pertsona bat, beste ertzain edu altzain bat dagoelako trafikoa eteten beste puntuan eta horrelako erabakiak hartu, horrelako ibilgailuek horren aurrean ezingo dute reakzionatu esango nuke. Ez daude prest, zeren azkenean planteatutako problema komplexitatea reduzitzen saiatzen da, ez? Eta orduan erabakitzen duena A puntutik B puntura joatea, GPS bitartez egiten du ruta, baina egian GPS horrek ez dauke informazioa errepidea moztuta dagoela, ez? Inigok esan duen bezala. Eta orduan, imaginatu, 50 waimo gelditu dira geldik, eta esate dute 50 waimok eta oinze. Ota oinze, hori da, ez? Gera nola hori horreitik ez dago inventatuta. Eta hemen egongo da baita, nik sare sozialetan askotan ikusi dut, honek dakartzan galdera etikoak eta ez, programatzerako orduan, auto honi esan behar balin bazaio, noizbait topatzen balin bada egoera batean, dagoela aur jaio berri bat, eta makuluarekin doan agure bat, erabaki egin behar duela zein harrapatu, bietako zein, aukera hori soilik balin bada, edo bat edo beste. Eta orduan, zein nola programatzen duzu autoa, zer da etikoagoa, aur jaio berria harrapatzea, edo makuluarekin dagoen agurea harrapatzea. Horrelako gauzak. Bai, etika eta dilemak planteatu alizatea zeren erabakia hartzen duena makina bat denean estatistikoki probabilitateak aztertuko ditu, eta beraz probabilitate gutxiena dauzkena bizitzeko, hori aurretik eramango du ez, krudela azkenean. Makinak dira. Ikusten ari naiz San Franciscon txirrindulari bat harrapatu zuela. Posible da, bai. Baina hori da bakarra, dagoen topatu dudan istripu bakarra, txirrindulari bat harrapatu zuela San Franciscon, otsaia hasieran guaimo batek, eta orduan legedia begiratzen ari direla orain, moldatu egin barko delako baita, trafikoaren trafiko arauak eta kontu. Bide gorrik inbarko dituzte bizikletantzako, eta horrelaia ez dituzte bizikletak izango. Ez ezakit, egia da, bai planteatzen dutela mobilitatearen inguruan ere, ez, gaur egun ohituta gaude gure kotxe propioa izatea, ez, eta erabiltzea nahi dugunean, eta bitartean garajean egoteko, ez. Eta bai ikusten dutela, posible izango bazan, ze oraindik oso urrut ikusten dut dela, zurea ez den kotxe bat erabilia alizatea, zuk nahi ezun tokia jun alizateko, edo kotxeak pixka eta hundiagoak izatea, edo aplikazio mobilak erabilia alizatea, zure inguruan dagoen kotxe batekin beste toki batetara joan nahi bali baduzu, gehien bat hiri handietan, ze hemen ez zuen funtzionatuko, ez zait ideia txarra iruditzen. Ez zait ondo ulertzen ari nahi zen, baina uste dut, autoak berak deitu zuela poliziara? Posible da, bai. Hori bitxia da? Bai, mezuak ere, examen nahiko automatizatuak gaur egun adimen artifizialak zurekin dituen konversazioekin, poliziarekin ere gauz asko azaltzeko moduan egongo da, hori ere egia da. Ez da gena ze puntutaraino gai izango den, hori polizia baten gestualidadea, aginduak, akaso hori ere iritsiko da, akaso iritsiko da puntu bat nun poliziak esango dio nahizu, segi semafor erretan barrena, ez dakiz ez, eta egingo duen, baina, dakit... Asan nahi zu indikazioengatik. Bai, poliziaren indikazioak horrelako larrialdietan adibidez, ez? Hau, zerbait gertatu da, pentsa, atentatu terrorista bat egonda eta kristona montatu da. Bialduko ziola bere GPS posizionamentua. Bialduko zion, desango zion hemen nago. Eta berak ikusi izango zuen nun dagoen, justo. Imaginatu, alerta islamista bat, ez dakit, Madrilgo Cibeles plazan. Eta poliziak egin behar duena da, desbideratu trafiko guztia, eta erabakitzen duri. Kontrako norantzatik bialtzea trafikoa, errai hori bestaldean itxidolako norbaitek eta bar. Hori kotxeari nola azaldu eta nola eginarazi gauza erronka zaila izango da. Oso zaila ikusten. Egia da badaukala mikro bat, sirenak eta entzuna alizateko, eta zangenezake apartatu alizateko karreteratik, ambulantzia bali madator, edo polizia bali madator, baina hortaz zaratago ez dauka gehiago. Ez da ziurrenik, separatuko da ambulantziari paso emateko gidari gehienak egiten dutena, baino gehiago eta hobeto. Ze hori ere, bada beste pelikula bat. Eta bere tokia izan behar du ere, zeren
pertsonak badakigu nolabait situazio zaietan gure burua apuratu alizaten, baina segurtasuna bermatzen ari baldin bazara konservadoreagoa izango zea, eta agian izaten ditugun momentu horiek, ez gaizki sentitzen galera, agian ez diogulako nahikoa toki utzi ambulantzari ez daukagulako tokirik, horrelako gauzak bestera bat egingo zituen. Aldatu ingo zen, nik usteet kontzeptua, baina hau azkenean espekulazioa besterik ez da. Kontua da, badabilela, entorno kontrolatu batean, esan dudan bezala leno, eta dirudenez jendeari gustatzen zaio. Egia da ere, lanpostu batzuk kenduko ditula, argi daola, ez dut uste hainbeste kotxe ateratzeko gai denik taxi zerbitzua kentzeko guztiz. Agian dirudunak diran jendeak ere nahiago dute taxista bat izan. Edo konpainia bat, izaki konpainia bat, adibidez, ez? Ze taxistak izatez oso majoak dira, ez? Ni diruduna banintz, txoferra edukiko nuke. Bai, ez da. Eta, iruditzen zait, luxuetan, luxuena. Txofer, bai. Zuk ez duzu gidatu behar, baina ez duzu autobusaren ordutegiaren menpe egon behar. Zuk deitzen duzu, barkatu. Joan behar dut orain, Donostiko ospitalera eta dator txoferra, eta eramaten zaitu eta gero, botanika kafetegira joan nahi dut eta eraman zaitzala. Bueno. Hoi da, eta ez aparkamentua bilatu behar izatea. Hoi da, eta atean uste zaitu eta jaisten zara, eta joaten da txoferra autoarekin. Transportera eramaten badegu, ez da mugatua izango ordutegia, adibidez, ez? Igual, 24 ordu transporte bat egiten horrelako behikulo bat, ez? Bidaz gauza raroa, trenak konduzitu, asko zerrezako konduzitzen dira, eta ez daude tren autonomoak. Ara? Zergatik. Bueno, esto de tren autonomoak distantzia luzean, baina metro zerbitzu batutan eta gertatzen hasi dira, ez? Uste dut, igual erabat autonomoak ez. Akaso norbait egongo da barruan naiz eta den automatizatuta egon edo izan daiteke. Oso automatizatuta deitzen zaien hombre bibo edo norbait badagoela volantean eta frenatzeko gaitasuna dauka, baina ez du zertan ezer egin behar. Ez egin behar, hori da. Igual horrelakoak. Eta botoi batei ematen dijoa periodikoki esaten hemenago. Nik aldiz, Mike Leno aipatu du, ez? Sistema automatizatu horietako batekin topo egin zuela alokairuzko kotxe batean, errai aldaketa edo eteten dutenak eta ni nago ados, nik gidatu izan ditut, ez daukat horrelako ibilgailurik, eta ez da lehentasun bat, baina bai uste dute batetik desaktibatzeko aukera baduzula, bestetik errai aldaketa hori eteten dizutenean zuk indar pixkat egiten baduzu, gainditzen duzu, baina uste dute bai deskuidon aurrean, lokartzen aurrean eta egoera askoren aurrean asko lagun diezazuketela, eta orokorrean uste dut bai askatasun puntu bat kentzen dizutela sentsazio hori hor badagoela, baina istripu gehienak gure deskuido edo arreta galeren gati gertatzen direla kontutan hartuta, uste dut lagungarri direla, baina ulertzen dut mairen puntua ere. Baina egia da, ez dela bakarrik kotxeak zuregatik muitzea, adibidez zu lo hartzen nahi bali mazara eta ez bazera konturatzen, badaudeia sistemak... Zure begiak aztertzen ari dira. Lo hartzen ari zara, hobeto duzu, edo kotxe ez arrankatzea lo hartzen ari zarako, ez? Horrelako gauzak ere ondo etorri daitezke, baina bai, aktibatu eta desaktibatu daitezkeen bitartean nire ez zaizki gustatzen, pertsonak. Baina desaktibatu iten ditut. Sorpresa zarrapatu zitzaidan ere, eta ni eta hasieran koste egiten da ulertzea zergatik ezin dut ezkerretara joan, ez duzulako intermitentea piztu. Aurreratzeko autopistan, erdiko lerro intermitentea ere ez dizu gainditzen uzten ez baduzu intermitentea jarri. Hori ere, ez bakarrik zuretzat, beste erabiltzaientzat ere ziur seguridadea ematen duen zerbait da. Beraz, niretzat gauza interesgarria da. Intermitentea piztu da. Ordua delako. Zara gazu, planik oraingo Juri? Ez baino presaka zabiltza. Badezpada ere. Ja, badezpada ere. Hori kantatzen du, esan ezineko Janirek bai. Oinatz gaixoa egongo da, hor, bere albisteekin prest kontatzeko guri azken ordua, eta esango du eta hauek, hemen ari dira, guaimo gora, guaimo bera. Tira ibilgailu autonomoen inguruan aritu gara azken minutuetan, izango dira aurrera pengeiago, poliki terreno hartuko dute, badagoelako interes ekonomiko ikaragarria, eta hori etetea oso zai izango da, baina honen guztiaren inguruan etorkizunen ere jarraituko dugu nahi lordirekin. Unai, mila esker da urrengor arte, mai Gorostiaga Pozo datorren osteguner arte, Goiuri Ezeizarandea bihar goizera arte, eta zuek entzule, plazer baduzue, bihar goizeko 10:05 hementxe, bigarren kafean orain, informazioaren txanda naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak,
Bigarren kafea.